eskuratuta eta 6 diputaturekin B ganberan. Gaur egun baino bat gehiago izango litzateke hori, tira, eta PSeri begira jartzen baldin bagara, honek bere egingo luke 3. postura, zehazki botuen uneko 22,3rekin azken hauteskundeak Kongresurako Euskal Autonomia Erkidegoan PSek irabazi zituen hain zuzen ere. Eta nazioartean Trumpek Gazan bakea lortzeko historikotzat aurkeztu zuen plana, etzen izan bere administrazioak herrialde arabiar bitartekariei aurkeztu zien lehen proposamena. Hainbat iturriren arabera, Netanyahu aldaketa erabakigarriak exigitu zituen azken unean, Israelen erretiratzea moteltzeko eta zerrendaren okupazioari eutsi ahal izateko. Une honetan bestalde, hain zuzen ere, Israelgo estatutik helitezken berrien zen gaude. Gabon, hemen flotillan alarma piztu da berriro, jakinarazi digutene, hainbat itsasontzi daude gugana abiadura handiz hurbiltzen. Esan digutenen arabera 12 baino gehiago izan daitezke. Izan ere, esperotako mehatxua betez, Israelgo armadak Global Sumut flotilla abordatuen egin du bart eta barruan zioazen ekintzaileak atxilotu. Tartean Euskal Herritarrak entzuten ari zarena, itzi Meskifaiko kideak bidali zigun azkeneko mezua duzue. Protestak berehala piztu ziren eta gurean gaur ere izango dira protesta gehiago. Arratsaldeko 6:00 Iruñean Merindadesetik abiatuta, Donostian, Bilbon eta Gasteizen berriz arratsaldeko 7:00 jarri dute hitzordua. Bilbon gainera eguerdiko ordu batetan Espainiako gobernuko ordezkaritza inguratzera deitu dute giza kate batekin. Euskal jendarteari eta mundu osoari ez flotillagatik, baizik eta Palestinaren alde eta genozidaren kontra kalera ateratzeko, orain da momentua, greba deialdia badago, flotillatik ere horren aldeko deia egiten dugu, eta besterik gabe saiatuko gara hurrengo minutuan informatzen jarraitzen. Gora. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan arazorik gabe jarraitzen dugula Diosku trafiko zuzendaritzak eguraldiaren berri Ikeri Barruzea Muruak emango dugu. Eguraldi egonkor eta eguzkitsuarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Bizpartean behelaino pixka bat agertuko zaigu barnealdeko bailaretan, baina atzokoarekin alderatuz gaurkoan gutxiago iraungo du eta eguzkiak azkar batean xurgatuko du eta behin behelainoa xurgatu ostean eguraldi eguzkitsua geratuko zaigu. Arratsalde partean antzeko joera errepikatuko da, zeruan urdina nagusi izango da, nahiz eta tarteka goi-hodei pixka batzuk agertu. Azken orduetan goi-hodeiak ugarituko dira, zerua estaliago geratuko da, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Haizea goizean aldakorantzean ibiliko da, baina beti ere hego ukitu batekin, arratsaldean iparraldera egingo du, baina indar handirik gabe ibiliko da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 5 eta 13 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz gora egingo dute eta gorakada nabarmena izango bereziki Kantauriar isurialdean. Bertan, 20-26 gradu bitartean errendituko dira maximoak, ego isurialdean aldiz, 23 eta 25 gradu bitartean. Gaurkoan temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki mendebaldean. Urriaren 5 kilometroen jaixa Elgoibarren. Bazatoz? Elkarrekin salto euskarara. Etxean ordena gustatzen zaizu, Alkainen neurrira egindako armairuak diseinatzen ditugu. Nahi duzun irekiera motarekin kolore eta material desberdinetan. Eta jantzigelak ere egiten ditugu. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Dena bere lekuan egon dadin eta zure armairuetan ahalik eta erosotasun, funtzionaltasun eta estilo handienaz goza dezazun. Bai, Alkainen. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
Informazioaren aria, naiz irratian, Egoi Belategi. 7:07 minutu ditugu entzuleok, eta eguraldiaren berri izateko tertuliakideak prest baita ere telefonoren beste aldean ditugulako, alde batetik Patxi Atarrabian, eta bestetik Alonso Frances, Legazpin, egunon bioi. Egunon. Bai, egunon. Zer modu zaudete? Osongi, primera. Bai, ondo, ja usteguna. Bueno, gaur ongi iruditzen bazaizu, Urola Garaitik hasiko gara, Alonso, pentsatu dut oraindik nahiko ilun izango duzuela eguna, baina konta iguzu, nola ikustezu zerua? Bai, iluna dago. 8 grado egiten du, eta, bueno, nahiko despejatuta dago. Antzematen da, egun ona egingo duela. Hasiko dela temperaturak pizkatxo bat igotzen. 8 grado, ez da fresko, Bai, ja zigara daramagu gazte bat edorrela 10 gradutik geizten goizetan, osea, que ja freskoa, ja kalefazio batzuk ja ikusten dituzte piztuta arratsaldetan. Badirudi gaur arratsaldean beroa etorriko dala, Atarrabian seguru sumatuko duzuela, baina oraintxe hartan Patxi hotz egingo du baita ere, ezta? Bueno, 10 gradu markatzen du, markagailuak, gaur beroago egingo du. Oskarbi dugu orain. Izarrak eta hegazkinak egiztean direlari. Haizea ahul eta aldakor, ebiliko da goizez, eta arratsaldean ipar ekialdekoa nagusiteko da. Masima gora egingo dute, eta bai, udako temperatura izango dugu gaur. Jo, Patxi, zen onge egiten duzun, zuk balioko zenuke baita ere eguraldiaren iragarpenak egiteko gurean. Bai, bueno. Aizue, bikote, gaur egia esan, eguraldiaren inguruan asko komentatzeko ez daukagunez, bai, fresko baina urtean tokatzen dana eta egunaneko lase jungo da, oskarbi, argia, goza ezagun egunaz, baina zuekin aipatu nahi dut, azken orduetan zabaldu den berri bat, ez dakit jakindu zuen Israelek berriz ere egin duela, flotilla famatu horren kontra. Zakitzen ez duzuen? Bai, ahitu dut, egin duela horrien kontra, eta, trabatu egin duela, eta hortan, hor ari direla, bidea trabatzen, eta, esaten ez uzten, eta mobilizazioak, eta, deitu dituzte, egun osorako. Hoi esan behar nizuen, deitu dituzte da mobilizazioak, hiriburuetan bai, Hego Euskal Herria, baina pentsatu dut, herrika ere egingo direla han hemen kazuk, Alonso, gaiaren berri bazenuen? Bai, ja, atzo jakin nuen, eta, espero nuena, nik ez nuen espero iritsiko zirela Israelera nio. Nik uste dut eurak ere ez zutela espero, baina ez emango dizuet, azken orduko garrantzitsu bat, ze, atzo abordatu zituzten, hainbat barku, ez dakit bertatik eraman zituzten edo suntxitu edo zer gertatu zen zehazki, baina badirudi, aurrera jarraitzen duela flotillak ez dituzte guztiak atxilotu eta oraindik ere bertan jarraitzen dute, oraintxe hartan eman dugu horren berri naizen bitartez. Ez dakit, nire sentsazioa da, barre asko egin dela ekintzaile hauetaz, irudi asko zabaldu direla eta bar, baina nire irudin zait ausardia behar dela, gaur egun gauzak dauden bezala eta jakinda Israelgo estatuak nola joka dezaken, hor, eustea, zuek ziritzi duzua. Zerdi ikarregarria behar da, hor egoteko, eta gainera Israeldarrek nola jokatuko duten auskalo, baina gaizki, horiek ez dute inolako trabarik inon ikusten, eta oso ausartiak dira, han egoteko. Zuk, Alonso, hartuko zenuke halako erabaki bat? Ostras, nik egia esateko ez nuen pentsatzen geldiarazteko agindua bai, baina urperatzea ez nuen, espero nuen, baina personekin, nik pentsatzen nuen Israelek joko zuela haien kontra, baina joko zuela haiek barruan eta hiltzera, vamos. Gertatzen dena da kasu honetan, asko direla barruan doazen ekintzaileak, tartean badaude, Frantziara esatuko diputatuak, Italiakoak ere badaude. Baina nik uste dut hori bosa sola zaie. Baina nik uste dut baita operatiboki zaie izan bar da, ze 40 bat ontzi ziren, orduan zer ingo dituzu. 40 kondoratu, hala ere, esango nuke Israelek beste sorpresa txoren bat emango digula azken orduetan, eta adi ibili beharko dugu.
Bai, nik uste dut baiet, zeren nik uste dut honekin ez dala bukatuko. Israelen arrere, vamos. Ez, bitu, gomendatuko dizuet baita ere gaur naizen eta karan argitaratzen dugun piezatxo bat, Ibai Azparren langideak idatzitakoa, eta iturri bezala erabili ditu, Ekialde Hurbileko, tartean Israeleko ere zenbait edabide, eta, esperotakoa, zabaldu dela azken orduetan nola aurkeztu duten, bake proposamen famatu hori, Trumpek eta Netanyahuk, Netanyahuk antzadenez azken orduan aldaketa oso esanguratsuak exigitu zituela, besteak beste, Israelen erabateko erretiratzeari mugarik jarri gabe, edo epe mugarik jarri gabe. Neba dituzu esaitasun gehiago irakurrelako dituzue, baina esandakoa. Jende asko poza hartu du, edo nola bait ikusirik gerrari amaiera eman alzaioela, baina berriz ere Israelen interesak dira amai gainean jarri direnak, eta ez ezagunaztu, bakea egin nahi dutela Palestinan, palestinarri gabe. Palestina akabatu, zintzitu eta bukatu herri horrekin, eta ez dutzi inongo irterarik lida Israelen jarrera. Baina, mundu osoan zer behintzat ahotsa azaldu du, eta, pensatzen du horren eraginaren bat izango duela. Uste dut, hasi dela eragina edukitzen, Patxi, eta nik esango nuke baita ere, bake proposamen hau, ustezko bake proposamen hau entorri dela hain zuzen ere, Israelekiko isolamendua benetan ematen ari zenean. Baina, bakizuen olako dien gauzak. Orzabete? Bai. Edozen kasutan, Patxi eta Alonso oso guztada nagola zuekin. Datorren astean ziur asko ez zaitokatuko zuekin egotea, baina, espero Laister berriz ere zuekin izatea, baina momentuz hemen txutziko dugu, bale? Gozatu egunaz, gozatu eguraldionaz, eta zuen inguruan, Palestinaren aldeko manifestatzenen bat baldin badakazue, aukera izatekotan gerturatu. Bale, urbileko gara, bai. Patxi, Alonso, mila esker ongi izan. Bai. Aio. Zazpiak eta orden ditugunean aurrera egitea dagokigu guri ere, orain egingo balira EH Bilduk irabaziko lituzkelako Hego Euskal Herrian Espainiako Estaturako Kongresuko hauteskundeak. EITB Fokusen asteazken honetan argitaratu diren datuak dira, aipatu berri ditugunak, gainera, bozka zuzenean alde handiz irabaziko luke 4 herrialdetan lehen indar bezala. Datuen arabera Euskal Autonomia Erkidegoan koalizio subiranistak botoen 27,1 lortuko lituzke 2023an egindako hauteskundetan baino 3 puntu gehiago. Emaitza horrekin EH Bilduk 6 eserleku lortuko lituzke Madrilen gaur egun dituenak baino 1 gehiago. EAJak botoen 24,3 eskuratuko lituzke eta B ganberara 6 diputatu eramango lituzke gaur egun baino 1 gehiago. PSren beherakada ere agertzen du inkesta honek, ez da oso handia, baina 3. postura jaitsiko litzateke botoen 22,3rekin. Azken hauteskundeak irabazi zituen hain zuzen ere kongresukoak, baina irabazi zituen hain zuzen ere PSek. Inkestak boto zuzenan olakoa izango litzateken ere erakusten du, eta tal honetan EH Bilduk porrot egingo luke 4 herrialdeetan gaienduko litzatekelako. Araban botoen horien 21,7 lortuko lituzke, Bizkaian koalizio subiranistak 4 puntu aterako lizioke EAJari, Gipuzkoaren kasuan EH Bilduk boto zuzenen 28,9 lortuko lituzke, eta Nafarroan koalizio subiranistak 24,5 babesa lortuko luke. Esatea baiteren, Nafarroako gobernuak koanaren txostenak baliogabetze eskatu duela prozedura betez deleritzita ikertzen ari diren enpresei egindako
esleipenen inguruan. Txosten horien arabera, adibidez, irregulartasunak zeuden, Belateko tunelak eta Herripagainako boeak esleitzerakoan, eta berez deusezak zirela esan zuten. Bitxia badere, Maria Txibite lehendakariak agindu zuen txosten horiek egitea. Gobernuak orain lekuko itzuli dio Oana bulegoari eta haren txostenak erabat deusezak direla esan du, prozedura ez betetzeagatik. Gobernuaren tesiaren arabera ikerketa txostenik bazen, ez da prozedura bete, ez baitzaile alegazioak aurkezteko aukerarik eman. Aitzitik Oanaren txostena, arau ebaluaziotzat hartuko balitz, ez litzateke beharrezko izango alegazioak aurkezteko aukera eta beraz, baliozko izango litzateke. Eta entzun ongi pesek, ezezko emango dielako EAJ eta EH Bilduren Euskaren defentsarako legei. Gaurko osoko bilkuran Euskara enplegu publikoan babesteko proposamenak aintzat hartzen ote diren ere bozkatuko da. Eneko Anduezak eta PSeko gainontzeko 11 parlamentariek ezezkoa bozkatuko dute beraz Euskararen ezagutza eta Euskara enplegu publikoan babesteko EAJak zein EH Bilduk aurkeztuko dituzten proposamen banari. Gure posizio argia da, eta bai EH Bilduren ekimenean eta baita ere Eusko Alderdi Jeltzalearen ekimenean ezezkoa emango diogu. Gobernu Kontseiluan PSeko sailburuak abstentzioa bozkatu zuten, baina legebiltzarrean botoa ezezkoa izango da. Proposamenek euskararen inguruko oldarraldiari galgai hartzeko helburua dute eta zentzu horretan Anduezak abertzalen batasuna aurrekusten zuen. Batzuek aldarrikatzen duten frente abertzale hori gauzatuko zela, ez da? Eta, guk horren alde ez gaude, eta hori baldin bada uste, eta akatzi izugarria izango litzatekeela, akaso errekurtso gehiago egongo zirela. Eta politika kontuekin jarraitzen dugu, Bingen Zupiria sailburuak onartu duenez, berak erabakizuelako Miren Dobaranekin lan egiteari uztea. 9 urteko elkarlanaren ostean sailburuak Arkautiko zuzendariaren eskuetan utzi zituen azalpenak. Ez du Dobaranen dimisioari buruzko bestelako arrazoirik eman. EH Bilduk eskatuta legebiltzarrean agerraldia egin du Bingen Zupiriak Miren Dobaranen dimisio gutunaren zati bat irakurri du eta esan du dimisioaren arrazoien berri ematea Dobaranen esku utzi zuela hasieratik. Udaurretxoan Mirenek eta biok izandako zenbait elkarrezketaren ondoren, gure lankidetza amaitutzat ematea erabaki nuen. Mirenen esku utzi nuen amaieraren azalpena eta hitz eman nion, ez niola hitz bat kenduko edo erantziko bere azalpenari. Sailburuak beraz ez du azalpen berririk eman, gainera EH Bilduko Oskar Ortiz de Gineak nabarmendu du irteerak sailburuak erabaki bazuen, ez dela dimisio bat, kaleratze bat baizik. Zuk esan duzu, erabaki hartu zenuela, eta guri heldu zaiguna da, Dobaran eta Angulo Andrearena dimisio bat izan zela. Orduan, hemen esan duzunagatik, zuk erabaki zenuen. Hori da zese bat. Orduan nik uste dut hemen gauzak aldatzen dira. Eta legebiltzarkideari erantzunez, Zupiriak ez du bestelako arrazoirik eman nahi izan. Airean gelditu da beraz, Dobaranena kargua betzea, ala dimisioa izan ote zen. Beldur naiz, ez daukadala zuen gustoko erantzunik eta ez dudala eukiko. Personak joan eta etorria egiten gara, akademiak 53 urte bete ditu, 10. zuzendari nagusia izango du, eta etorri den bakoitzak eta etorreko den bakoitzak alegina ingo du bere ekarpentsoa egiteko eta bere jakituriaren bitartez bide honean egin dezakeena egiteko. Eta airean gelditu da ere, nolatan poliziaren azken oposaketan hautagaien 80% ez zuen gainditu. Hala ere, Zupiriak oroitarazi du hautaketa prozesua epaitegitara eraman den 78 aldietatik, 74 akademiaren aldeko ebazpenak egon direla. Gran Hermano deitzen dioten froga delakoari buruzko azalpenak ere eskaini nahi izan ditu. Aquí es donde está la presunta prueba del sociograma, la famosa prueba del sociograma y la supuesta o presunta parcialidad de la misma para medir las relaciones interpersonales en grupo. Pues bien, el sociograma no es eliminatorio y aporta 30 puntos.
de un total de 300. 3% de la puntuación total. Eta Nafarroara begira, Koldo auziak eta hortik eratorritako Nafarroako ikerketa batzordeak baldintzatuko Nafarroako ikasturte politiko berria, baldintzatuko du. Izan ere, usterkeri kasuak kolokan jarri du PSN, Nafarroako sozialistek ordea, usterkeria kasuarekin loturarik ez dutela berretsi dute. Naiz irratian ikasturte politiko hasiera frenetikoa izan dela onartu digu Unai Ualdek Nafarroako parlamentuko lehendakariak. Eta era berean, belateko obra publikoaren esleipena argitu ez ezik, Lorafna berritzeko naia erakutsi zigun ere bai, Aritz Santa Mariak xehetasunak. Koldo auziak aurreko ikasturte politikoaren amaieran eztanda egin zuen. Nafarroan eragina izan zuen horrek, zalantzarik gabe, eta Unai Ualde Nafarroako parlamentuko presidenteak horrek gobernunkideen arteko harremana urratu zuela onartu du Naiz irratian. Horiek horrela, obra publikoen esleipenen ikerketa batzordeak guztiz baldintzatuko du jardun politikoa. Baina Ualdek hortik harago jarduera parlamentarioa bermatu behar dela nabarmendu du. Lehendakaritzatik, parlamentuko lehendakaritzatik, ikerketa batzordetik aratago jarduera parlamentarioa bermatzea, ez? Bermatu behar dugu. Arduratzen nau, ikerketa batzordean nolabait agenda guztia estaltzea, eta azkenean Nafarroko herritarrentzako benetan garrantzitsua diren arazoak estaltzea. Eta, hortaz, kurtso garrantzitsua zen lege mailan, despopulazioan adibidez aurre ikusita dago legeak etortzean, industrian, osasunan, aurrekontu eta fiskalitatearen eztabaidak. Belateko tunelen obren esleipenak polemika piztu du Nafarroako politika gintzan. Izan ere, Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoak irregulartasun administratiboak egon direla baieztatu du. Urriaren 15 arte informazioa lortzeko epea da, noiz agerraldiak hasiko diren. Batzordearen helburua azaldu du Unai Ualdek. Azkenean nik uste dut garrantzitsuena da herritarrak lasai geratu daitezen, ez? Eta ikusi dezaten, akatsak badaude ere, administrazio guztiak ditu, baina Nafarroan egon diren esleipenetan ez dago ez dela egon inolako ustelkeririk eta kontratuetan ez dela egon inolako favoritismorik, ez? Hori izango zen ikerketa batzordearen helburua eta hori argi utzi herritarren aurrean, ez? Koldo kasuarekin oroar eta Koldo Garziarekin partikularren susmoak daudela onartu du Ualdek, baina Nafarroako gobernuak azken urteotan egin duen jarduera garbia izan dela aldarrikatu du. Hori argi uztea da geroa bairen helburua. Senatua erabili dute Nafarroako eskuin alderdiek eszenatoki gisa, eta parlamentuko presidenteak eskuineko alderdi horien estrategia kritikatu du. Nik uste dut argi dagoela eskuinak kasu honetan bere estrategia duela, ez? Eta estrategia oso hiperbolikoa, eta Nafarroako gobernua bertan bera botatzeko estrategia, eta hortan PP eta Vox batez ere, baina UPN ere bere moduan, jarraitzen nahi dela estrategia bat. Bestalde, Lorafna legaren erreforman lanean dihardutela ere adierazi du. Maiatza eta gaina bitarte adituen txanda izango da, eta gero talde parlamentarioarena. Ualdek azaldu du ondorioak gobernuari plazaratu beharko direla, erreforma egiteko oinarri batzuk adosteko. Hori da helburu nagusia. Legealdi honetan posible izatea oinarri horiek adostea, eta gero egongo da, parlamentuko konposizioa ikusita, zertan egon daitezke akordioak, ez? Gure autogobernua hobetzeko Nafar mailan. Nire ustez, talde batzuen eta besteen jarrerak ikusita, Nafarroako ahalmenak eguneratzean akordioa izan daitekela, baita ere eskubide sozialak nolabait ere Lorafnan sartzean, eta gero gustatuko litzaidake gure autogobernuan aurrera pausuak emateko ere akordioak lortzea, baina hori ja konposizioaren baitan dago, ez? Gaur egungo parlamentuko konposizioaren baitan. Autogobernua hobe indartzen eta babesten neurriak sartzea Lorafnan hori izango litzateke garrantzitsua. 6 urte bete ditu Nafarroako parlamentuko presidentea gisa, eta horren balorazioa ere egin du Ualdek. Nafarroarentzat urte onak izan direla aitortu du, lege aurrerakoiak lortu baitituzte. Adibidetara aurreko ostiralean Bianako printzesa hartatu behar izan zuen.
oso protokolarioa izan zela adierazi du, baina abertzale bezala horrelakoetan parte hartzea kostatzen zaiola onartu du. Pertsonalki bai, ez? Eta horretan egin behar duzu, pixka bat zure erakundea ordezkatzeko parte hori, eta gero, bakoitzak bere bihotza daukan, noski. Gazako genozidia salatzeko tartea hartu du ere. Nafarroako parlamentua salaketa horretan aitzindari izan zela aldarrikatu duela. Haren egoera oso hurbil jarraitzen ari dugula esango nuke ez, badugu batzorde propio bat krisi internazionalak jarraitzeko, ez, parlamentuaren jardueratik haratago, eta nik esango nuke Nafarroako parlamentua aspaldi aitortu edo adierazi zuen Gazan gertatzen ari izena genozidio hutsa bat zela, eta horretaz ere erakunde bezala harro egon behar gara, ez oso goiz esan genuen, oso hurbil jarraitzen ari gara, giza eskubideen urraketen aurrean sentsibilizazioa handia duen parlamentua da. Beraz, Gazako genozidioaz gain beste toki batzuetan ere oinarrizko eskubideak urratzen direla gogorakarri du. Ukraina, Sudan, Sahara eta Afganistan zerrendatu dituela. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ezela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina astapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro ez Euskal Herrian, bakari gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Zazpiak eta 31 minutu entzuleok hausnarketarako tartea jarraian informazioaren arian, baina azken orduko bat partekatu beharra ere badugu. Izan ere, goizeko lehen ordutik ari dizuego esaten atzo esku hartu zuela, Sumut flotieren aurka esargo armadak, jakin badakigu, hainbat ekintzaile 200 inguru atxilo hartu dituztela, baina badirudi ere, ontzi gehienek itsasoan jarraitzute, horietako batzuk Gazatik gertu eta horien artean ezin zehaztu, baina badirudi euskal ekintzaileak ere leudekela. Baina momentuz, guazen gaurko naiz eta gararen editorialarekin entzuleok itsaso Leonen eskutek. Estatuaren biktimek beste tratu bat merezi dute. Estatuaren indarkeriaren biktimen eskaerak baloratzeko batzordeak bere jardueren urteko memoria aurkeztu zuen atzo Gasteizko legebiltzarrean. Azken urte honetan batzordeak 5 biktima besterik ezin izan ditu aitortu, Pasaiako badiako segadan hildako 4 pertsonak eta ertzaintzak jaurtitako pilotakada baten ondorioz hildako Rosa Zarra. Emaitza eskasak kontraste egiten du aurreko 4 urteetan aitortutako urrenez urren
ziren 35, 46, 66 eta 83 biktimekin. Blokeoaren arrazoia auzitegiko medikuen falta da. Batzordeko arduradunek ohar hori egin zuten duela urtebete aurreko memoria aurkeztu zutenean eta orduan baliabide falta konpondu ezean batzordearen lana blokeatuta geratuko zela iragarri zuten eta hala gertatu da. Izan ere auzitegi taldearen irizpenak nahitaezkoak dira espediente bakoitzean. Harrigarria da oraindik errekurtsoen auzia konpondu gabe egotea. Are harrigarriagoa da auzitegiko medikuek eta psikologoek 4 urte ematea eskuzabaltasunez eta doan lanean aisialdiaren zati handi bat lan ofizial batean emanez. Egoera ezagututa Eusko Jaurlaritzak eta lakoaren mendeko auzitegiko medikuntzako euskal erakundeak ez dute urratsik egin legezko aginduz sortutako batzorde bat baliabide nahikoz hornitzeko. Gogoratu behar da arlo hori EAJak kudeatzen zuela aurreko legegintzaldian eta PSek gaur egun, baina egoerak aldatu gabe jarraitzen du. Bloke horrek zuzenean eragiten die beti ukatutako estatuaren indarkeriaren biktimei. Indarkeria mota horren errekonozimendu faltaren ondorio zaietako askori kostatu egiten zaie eskaera aurkeztea eta orain ikusten dute ebazpena ez dela iristen baliabide faltagatik. Egoera onartezina da eta are gehiago hoietako asko torturaren biktimak izan direnean eta itorpen horren zain daudenean. Atzoko agerraldian egoera konpontzeko borondatea dagoela zirudien, hori ezinbestekoa da memorian, bakean eta bizikidetzan aurrera egiteko. Hala eta guztiz ere, beharrezkoa dirudi estatuaren indarkerianen biktimek eskatzen duten bezala eskaerak egiteko beste epe bat abiatzea eta denbora luzatzea biktimetako batzuk kanpoan gera ez daitezen. Garaia da biktimekiko tratu asimetrikoa behingoz amaitzeko. Editoriala entzun da, guazen gaurko jazalek dakartenarekin, etxetik hasiko gara egunero bezala, gararekin, eta sumut flotilarenak jasota lau zutabetara dijoan eguneko lerroburu nagusian esanez, Israelek pasabidea itxi diela nazioarteko uretan gainera, flotilakoei Gazako uretara gerturatzen ari zirenean. Alma, ontzi izan zela lehen, ontzi gelditua jasotzen du garak, baina baiezatu dizuegu dola 5 minutu eskaz, badirudiela 10 baino ontzi gehiago, 20 bat edo, oraindik itsasoan jarraitzen dutela, eta horietako batzuk antza denez, Gazatik nahiko gertu leudekela. Oinera joaten baldin bazarete, atxekabetasunaren argazkia ikusiko duzue. Atxekabea Iñaki Williamsen aurpegian triste, atzo kolpe handia jaso ostean, Alemanian Westfalen estadionen 4-1 Borussia Dortmunden aurka galdu ostean 4.000 zale Bilbotar joan ziren bertaraino. Dena den, badituzue beste kontu ugari gaur jasota gararen azalean, ez zutabe bakarrean doazenak, adibidez Zupiria helburuak atzokoan esandakoak Legebiltzarreko segurtasun batzordean, baita ere Netanyahuk egindako aldaketak hain famatu sortatu den bake proposamen horretan, eta baita ere estatuaren biktimentzat bitarteko falta onartu dutela EAJak eta PSek lakoako gobernu bazkideek. Berriarekin jarraituko dugu, entzuleok, ikusteko zer den dakarna egunkari euskaldunak gaurkoan bere azalean, eta hemen ere flotilla nagusi argazkian eta baita lerroburuan ere Gazatik 1 kilometrora baino gutxiagora geldiarazi dituztela jasotzen du gaur berriak bere azalean. Atletik porrotanen berriak ere jasotzen dituzte, baina besteak beste, Eusko Jaurlaritzak estatuaren 5 biktima baino ez dituela aitortu aurten baliabide faltagatik jasotzen dute baita ere berria. Bizkaira salto eginez, deiak ere atzoko atletiken porrotaren irudi bat jasotzen du kasu honetan. Andoni Gorosabel da bertan agertzen dena eta nabarmentzen du lerroburuan deiak, inolako argudiorik gabe utzi zuela Borussiak atzo atletik. Baina beste lerroburu batean oinaren gainen ikusiko duzuena, antza denez Euskal Autonomia Erkidegoan dagoeneko Madrilekin negoziatzen ari da, aireportuetan eta errepide nagusietan egin beharreko inbertsioak.
Noticias taldearekin jarraitzen dugu, baina kasuetan Nafarroan Diario de Noticiasen eskutik, Txibitek atzokoan esandakoak jasotzen dituzte badakizuelako, Oana Austrikiaren aurkako batzordeak, erakundeak egindako salaketen aurrean irregulartasunak egon zirela besteak beste Belateko tunelen esleipenean, batzokoan Maria Txibitek datu guztiak errefusatu zituen, atzera bota zituen, eta ez daudela zuzen ikertzen ari esan nahi izan zuen Nafarroako lehendakariak. Argazkian 4 emakume, 4 borrokalari ikusiko dituzue eta honako lerroburuarekin lagunduta bular minbiziarekin elkar bizitzea. Gaitz hori jasaten ari diren 4 emakume baitira, eta beraien testigantza eskaini diote Diario de Noticiasi, Diario de Navarrari ere, markatu eskaini dioten bezala, eta argazki bera ikusiko duzu ere gaur Nafarroako beste egunkari honetan. Hori bai, badirudi jakara bideiatzea Iruñetik, Kataluniara dagoeneko azkarragoa dela Zaragozatik egitea baino. Zergatik, dagoeneko aurrerapen handiak egiten ari direlako urte askoren ostean, jakatik pasatzen den autobidean, eta horrek denbora tarteak asko laburtzea ekarriko du Nafarroa eta Katalunia artean. Lehen azutzeko esatea Diario Noticiasen, baina egunkari horretan bezala Diario de Navarran ere gaur, Paula Ostiz handia ikusiko dituzue. Pentsa 18 urte eskasekin eta duela astebete munduko txapeldun izan ostean, beste urrezko domina irabazi duela berriz ere erlojupekoaren kontra eta kasu honetan Europako txapelketa juniorretan. El Correoren kasuan entzuleok lerroburuek bat egiten dute Bizkaia eta Gipuzkoako edizioetan, eta antza denez, Bingen Zupiria segurtasun sailburuak ohartarazi duena gora egin duela segurtasun ezak gurean, jende gehiago dela arma zuriak gainean eramaten dituztenak, eta entzun ongi, Zupiriaren arabera gehienak atzerritar jatorriko herritarrak direlako gurean errotu gabeak. Aldiz, argazkia El Correoren Arabako edizioan Sumut flotillakoentzako da, hain zuzen ere atzo Greta Thunberg atxilotzera heldu ziren unekoa, ura eskaintzen nola ez, Israelgo soldadok eta bar, uko egin omen zion horiek hartzeari, propaganda hutsa atzokoan Israelen aldetik baita ere, baina nahikoa ez, horixe bera dio El Correoren Bizkaiko edizioak, bertan Unai Simon atletiken atezaina ikusi dezakegulako, atzo 4 gol jaso zituen berak, badakizue, txapeldunaren ligako partidan, Borusiaren aurka izandako partidan. Eta Diario Baskoren lerroburu eta argazkia azertu zamaituko dugu, bertan Naia Zudaire eta Inigo Jopis igerilariak ikusiko dituzelako. Aigokitutako igeriketa mundialetan, uza bikaina erdietxi baitute, Jopisek 2 urrezko domina, eta Zudaireak berriz, 2 brontzesko eta baita urrezko beste bat ere. Goizeko 7 eta 40 minutu entzuleok, onaino gaurko azalen errepasoa.
sitio, Guadalupe. Guazen etxeko guztio, Lezo Urreiztieta Rekalde, pirata udari marino. Derek daukate txokoa, barku txiki honetan, iesi gora eta bera, gauero erbestera, torpedo urdinak saiesten, zenbat jainko gurega, iraultzak itxoen beharko du, beste behin edan, Guadalupe. No está todo perdido, horazko eman deguta, la Virgen de nos un sitio, Guadalupe. Guazen etxeko guztio, Lezo Urreiztieta Rekalde, pirata udari marino. Utopia malan bera, asmatu azken ametsa, Galiziar puta semea, nora baita katzea, antiguoko tunelura, bombardora. 16 minutu goizeko 8etara heltzeko eta badakizu, tontakeriak esateko tartetxoak ere izaten ditugula naiz erratian. Gaur nirekin alde batetik, Jon Telleria, egunon. Kaixo egunon, tontokeriak, ez dira tontokeriak izaten. Bueno, galdera botako diogu entzulei, eta tartetxo honetan esaten ditugunak merezi dutela uste baduzue, bidali mezu bat, hobeto esan da, merezi dutela uste baduzue, ez bidali ezer, eta uste baduzue gaizkiari garela, mesedez, bidali... Edo euren burua proposatu eta sar daitezela zuzenean, ez? Hobetu dezakete tarte hau. Hasi horko inateko hori egiten. Agian hobeto, noski. Nik badakit bat egunero sartuko ditzatekena pozik. Bai. Gorka Santesteba. Bai, bueno, mendik agurrak. Bai, egunon, Gorka, zurasko gongo delako gu entzuten, Honezkero, jo arradi, WhatsApp ez idatziko digut. Bai. Baina, bueno, baita dukagula gurekin gaur, hori natzaizburu lankidea, egunon. Egunon. Txorakeiak ez duk esantakoak igual, Kafea ongi, oina, tenemo gauza. Ere mindu egin hau, ez? Torrita egunon esaterako tontakeriak. Tarteka, gero ikerri galdetuko diogu ere. Oinaz, lehenengo gauza, garrantzitsuna, kafe ongi? Kosoa? Bai. Esan sartu hartan ganean, kafe berrotan, bai. Berda. Ordo baita. Bueno, tartetxoa ez zitzaiana tokatzen tertuliako gidari izatea, baina gaur gidari izatea zain gai jartzaile ere izan nahi dut. Zein behar dugu? Txikian, handian, bertxotan? Zarrean egingo dugu. Jaso duzu ez, bihali dezudan albistetxoa? Bai. Bueno, botako dugu, lehenik egin kontua da, 80 urteko gizonezko bat atxilotu dutela, lekun berrin, bere autoarekin, pareta bat kolpatzagatik, hori gertatu zen unean maleteroa zabalik zuen, eta, bitxikeri bezale edo, esango dugu, 1993tik karneta kadukatuta zuela. Eta kontako orain karnetik izan duen gehienok, hemen gaudenok intzate. Bai. Gehienok ez inork, hemen gaudenek inork. Eta gaia baliatu nahi dut, iruditzen zedalako, aukera ona dela esateko, askotan ez, hor dago ez da bai da. Noiz kendu karneta, noiz arte gidatu, baina neuro ez kasunetan, akaso ez da inbeste pertsona horren adina, baizik eta ardura gabetasuna, ez? 1993tik karnetik gabe, karo, albiztonetan ez dugu zehazten, baina gehiagotan atxilotuko zuten, ze benetan ez bautei sekulan harrapatu. Ni harritu non lehen gauza izan da, maletero irekita zuela. Ez dakit, horrek pista bat ematen du. Eta gero, egia da, falta zaizkiala datuak, gai honetaz barregin behar dugun, kuriositate bezala hartu behar dugun, edo atzean historio triste bat dagoen. Ze dauden elementu guztiekin, zakit, 83 urte, orain dela 30 orain dela 30 urtetik, 32 urtetik kadukatu, datu zehatzak, maletero irekita eta pareta jo zuen. Ez dakit, zirkustantziak asko alda dezakete historio bera, ez? Bai. Esan nahi dut, adibidez, jarriko dut hipotesi bat. Demagun, dela pertsona bat, ez duen inguruan inor, auto hartu barra duena zerbait beharrezko egiteko, eta
pareta jo du deskuido batean, imaginatu. Beste hipotesi bat, pertsona bat, ez dena gai autoa gidatzeko, hala ere autoa daramana, eta pareta jo duena. Beste hipotesi zoroago bat, autoan doa eta basurde bat agertu zaio eta pareta jo du. Lekun berri erden ez daiteke. Ez dakit, bueno, vale, elementu horietako bakoitzak historia asko aldatzen du. Nire ustez? Bai. Bai, egia esan bai, baina eta azken 32 urtetan tarterik ez du izan karneta berritzeko. Hoi beste kontua da, nik uste. Hori de beste kontua da, hori ere. Jonek aipatu joen hipotesietan 32 urtetan asko alatuko zen bizitza. Bai, hoi da. Gero, egia da, albiste hau hobetzeko edo osatzeko pare bat kontutxo falta zaizkiola. Izan ziteken, 80 urteko gizonezko bat, edo, bueno, gidari bat atxilotu dute, 1983 karretik gabe zegoena, eta gainera, drogetan positibo eman du. Bai, beste hipotesi bat. Hori ez dago aipatuta. Goizean gaia aipatu didazunean hori ulertu dizut nik. Ez. A ber, egia da, eta ziur naiz... Karo, horrek ere aldatu egiten du. Baina ziur naiz, kasunetan, berak ez duela positibo eman ezertan. Bestela esango zuten, ez? Noski? Foruzainoak barkatu, beti bidaltzetu horrelako oharrak. Gizonezko bat atxilotu dugu, 30 kilorekin, gaina, horako zeo zer. Edo, hainbat droga, zera nota... Honetan, agian aurre iritziak dira, baina kokaina baino patxarana aurreko xiko. Bai. Bueno, edo, agian patxarana medikamenduren batekin. Edo beste hipotesi bat ere, agian ez du garraio alternatibarik ere? Eta orduan ere gora okertzen da? Bai, lekun berri bus, momentu ez dago. Hau baliatu dut, zubi egiteko nik aipatu nahi nuelako zeten txioa den garraio publikoaren aldeko autua egin, eta Gipuzkoan dugun, bordela, esango nuke. Eta bordelaren parte, urtero, ari da itxuraz, nik erabiltzen ditudan linieetan behintzat, nabaria da, garraioaren erabilpen askoa dela azten. Horrekin batera, pixkanaka zerbitzuak ari dira areagotzen, baina oraindik ere justuan. Eta ohiko egoera da, adibidez, goizeko 6ak eta 25ean hartu behar duzula autobusa, noski, ordu horretan hartzen duzu, espero duzulako 7 adibidez, nire kasuan, helmugan egotea, teristen da autobusa, eta beteta. Ez dago lekurik. Teitxe maru zurrengo autobusa. Horrengo autobusan ez dakizu ere lekurik egongo den. Eta agian, hola, 2 edo 3 autobus galdu ditzakezu. Orduan, noski, autoaren alternatiba duenak eta ez badu ziurtasunik autobusean adidez lekua egongo dela, ez da ez du asko sustatzen hori erabiltzera. Edo, trenean ikusten duguna, ordu puntetan, beti da kabitu ezina. Beti kabitu ezina. Eta ez dakit pixkat harrigarria bada ze, kabitu ezinarena, nolabait uler daiteke, baina behintzat kabitu ezin da, baina behintzat denak sartzea, ez? Behar diren errefortzuak hartzea. Privatizazioak ere hortxe haude, lurralde busen kasuan agerikoak. Hiri handietan Bilbon, ordu puntetan badakigu metroa lepo doala, baina baduzu metroa, baduzu autobusa, agian estu, baina badakizu gutxi gorera hartzen duzun orduan iritsiko zarela, eta Gipuzkoak ere horren beste aipatzen dute hiri gisa funtzionatu behar duela, eta garraio publikoa, gaur gaurkoz, ez duzu ziurtasunik, ezaretako ordu horretan autobusa hartuko duzunik, eta gero Donostiako geltokiaren kasuan, are larriagoa da egoera, ze azpi kontratazioen eraginez, ordu batean baduzu autobus bat, konpainia batekin, da hurrengoa beste batekin. Baina noski ikusten duzu, Avanza, Eusko Tren, nik ez dut behiratzen, autobusa lurralde bus hartzen du ez. Joaten zarat ez, honetan tiketa aurrez erosi behartzen duen, beraz mugirekin ezin zara sartu. Tiketa erosi behar duzulako eta bestean ez, izugarrizko nasmasa dago. Eta izugarri zailtzen du horrek, konfiantza pixka batekin joateko eta autobusa hartu eta etxera. Gai hau klasiko bada, gure tertulian, gaina Jon, ari zara niri begira, Joarri begiratu behar diozunean. Joarrek ere egunero sufritzen dulako, ez? Eta, unetxo bat ez... Bueno, salatu izan dugu, eta egia da, bai Joarri eta bai bioi gertatu zegoela, publikoki salatu, egoera, eta bere ala foru aldunditik, deitzen dizute arreta telefonotik. Txio batekin nahikoa da, ez? Txio batekin nahikoa da, maizta, oso ongi, alde horretatik ikusten adi daudela, eta zer eski entzuten ari badira ere, agian gero deituko gaituzte, aipatzeko baina, noski, ez da, kontua ez da, asarre gaude eta aserrea baretzea, kontua da, zenbat kostatuko zaio, adibidez, goizeko Ermua, Ibar, Arrasate inguru hartatik datozen autobusetan beti dabiltza lepo. Bat gehiago jarri, zenbat diru kostatuko zaio? Zetxoak kontatuko izuet, alternatiba zein izan ziteke, baina, bueno, Iker Gurrutxaga batu zaigu tertuliara, egunon Iker zer moduz? Egunon, txorakeriak esatera etorri naiz. Bai, oso ondo! Beste bat aserre. Beste bat aserre. Beste bat aserre.
Egoi, mesedez, ikusi ze gaia egite garen. Nei esan zidaten hemen arintasunez hitz egin behar zela eta arintasunez hitz egiten dut. Hori parte hartzaien arabera. Bueno, edozein kasutan autobusarekin zer egin, autobusa... Baina autobusa... Eta ez keixatu iker ez diola joarri mikroa itzaltzeko eskatu, Hoi da. Baina autobusaena zer egin, autobusa ez datorrenean babitu. Aurten, zer egin daiteke, bai. Udan, Kuban egon naiz. Bai. Marabila bat bidaia. Kuban, zail, suertatzen ari da azken aldian tarteka lanera heltzea, Kuban, jaisten baldin bazak kalera eta demagun autobusik ez dagoela, egun baten gerta daiteke erregairik ez dagoela, edo erregaia bai, baina hartu ere zaitu aurreko bidaiariak, zuioten zara eta zein egoten baldin bazak ordu betez, eta ez bat hori inor, etxera. Eta lanean ez dute inolako... Errua herrialdeako. Gauza maia hori kasu honetan hori da. Bai, horregatik, baina ez dakit. Horrek uste dut Gipuzkoan ez duela balio. Ez dut uste balio duenik ez. Hoi baina ez dakit, nik uste hor serio jarreta, benetan, hor azpikontratazioaren arazoren bat egon behar dut, ze bestela foru aldundiaren aldetik ez dut uste autobus bat gehiago jartzeak, linea bakoitzetan alako gastu. Ez da futbol partida bat eta... Hori da, baina ez da futbol partida batean zenbat errefortzu jartzen dituzte. Karo, baina hor, kasu honetan ziurreski, egun batean beharko da, eta urrengoan ez, orduan egongo da arriskua, egun batzutan errefortzu autobus hori utxik joateko eta horregatik, errentagarritasunagatik ez du jarriko, azpi kontratatutako enpresa horrek. Agian, garraio publikoa agian, ez da azpi kontratatu izan behar, eta eman zuzenean. Gero ikuste dut, badiet, Zarautzen bi autobus, bertakoak dituzte? Uste dut, iru edo lau. Azten ari da, Zarauzko urbanoerari. Eta badak ez duten baita autobus urbano zerbitzu bikaina, oi hartzunen, oinatzen ditzen zan? Sorrola. Urbanoa barkatu, bai, auzokoa, ez? Eta bikainan ere batzuetan zalantzan ez da bainatz. Nik ez dut hartzen zen, nire txetik ez da pasatzen. Batzuek ere zalantzan jartzen dute bikaintasun horrena ere. Bai, ze hori ere azpikontratatua delako, eta azpikontratatuak azkenean ez. Bueno, baina mateo zerbitzua bizileako zorrutia. Hori bai. Baina hor maiztasunak eta horrelako kontuak beste kontu. Bueno, autobus gehiago beraz, eta hartara, bagian 90 urteko gizona maleteroa irekita karrentak adukatuta betxetan eta joko. Berez, nekazalguneak eta herri txikiek dekaten erronkarik nagusina, zurasko hori da, garraio publikoarena. Idiazabal Bilbo, 3 ordu garraio publikoa. Bizkaian adibidez nahiko herri txikietaretan nahiko ongi iristen zen lehen. Ez dakit gaur egun nola dagoen hori. Gure entzulei zirrasi gero bakoitza bere ikusi. Galetzen badezu esango duke Amoroton eta herritarrak ez dela oso pozik. Baziren herri batzuk gintzen, ni harretuta geratzen nintzen esaten nuen, ona autobuseko frekuentzia dago, bueno, izu, begira, ez? Eta nahiko maiztasunak ikusten zela nahiko argi defizitarioak ziren lineak mantentzen zituztela. Ez dakit gaur egun. Adibidez, hori aldatzen doa. Debagoienatik Donostiara maiztasuna ona da, ni uste egokia dela. Arazoa da, maiz ordu puntetan, ziurtasunik ez duzula. Azkenan gehienean sartzen zara, baina, kontua hortik ibili behar duenak ziurtasun bat behar du, eta Donostiko autobus geltokiarena beste kapituloa behar du. Ze egiterako txiki eta ilun egin zuten geltoki hori. Gu atzo... Horren handitu nahi duten. Bai, handituko dute. Egin bertzuten handia hasieratik eta behar den bezalakoa. Gu atzo ginen, tabakalera mas proto paketetan eta justu San Agustineko... Entzuleak izango du, lehenbizi mas pro, gero Champions League, eta gero tertulia totokeriak esatera. Hori da. Eta atzo justu Usaio Eloki, dela kulturazeko kooperatibako programatzailea, eta arekin izketan eta, karo, bere azpeitean programatzen dutenean, sekulako drama dela askotan, jendeak autoz joan berdula bai edo bai. Eta gau ez dagoelako aukerarik. Zuk pentsa, aukerarik. Guk esaterako, 25 minutuko bidea egiteko, behar ditugu 2 ordutik gora. Eta uste du gehiago ere bai. Hori ez da aukera bat. Hori, guk Zumaiara joan behar dugu, Zumaian aldatu, eta karo, aldaketa horrek hori da horiotik. Eta aldaketak parean egokitu behar du. 2 autobusenak, hortaz, da drama bat. Hori ez gu txikia ginenan gero aldatu zuten, baina Idiazabalgo garraio autobus publiko eta Renfe ematen zen koordinatazio dela, ze iristen zen puntuan irtetzen zen Idiazabaldik, eta laurden 20 aldera zen Renferen trena. Ordan, Donostira ordu bete ingurumentzat iristen ginen. Gu trenarekin azpeitiara ere bai. Baina, gaugen ez dago trenik. Da oso kuriosa, lehen Eibar Bilbo uste egiten zuela, gaur egun uste Durango Bilbo egiten duela. Topoak?
Guretzako trena da. Markatu bai. Eta bai... Ez bueno, Eibartik ere bai, Eibartik gauez, diote. Gauez ez da. Gauez. Ez goizean lehena, goizeko 7:00. Lehen egon zen garai bat, Deba Eibar ere egiten zuena, baina zen, Zumaia Deba etzen egiten. Hau da, esaten duzu. Bai, gero Eibarren badute metro modura edo. Guk nahi badugu, parranda egiten zela Elgo Eibarren esaterako, gaua luzatu nahi baldin bazenan, ezin zenuen itzuli. Debaraino, bai, baina... Itxaron. Aitzakia hona da hori, Kuban lanera ez joateko bezala, guraso izateko, alde egin eta azken trenak, eta goizteko 7:00 arte geratu behar izan dut. 16 urterekin eta isilka joaten ginen Elgo Eibarra. Ez genuen abisatzen nora gindua zen. Lagunen etxera loitea. Elgo Eibarra joatea... Ez eman ideiarik gazten. Esan edot, Elgo Eibarra joatea... Elgo Eibarra joaten zinela esate baldin bazen, non kontuz. Elgo Eibarrako larun bat gogorra. Hori ja jetxi da, ez? Bai, ja pakean bizi gara, bai. Eibarren ezalda bai. Eibarren asko dago. Azkoitira. Bai, gauzak mugitu zuten dira, gari baten adiez baita horeretan bazegon festa asko gaur egun gehiago, bueno, eta gehiegi hobeto esan da, Hernan inguruan. Hernan izan lehen, igandetan. Igandeak, Hernanen. Igandeak, baina hain larun bat, igande, ostiral, hori sagardo garaian, Bai. Barkatuko nauzu, baina hemen garraio publikoa zizketan eta bar, Iker ezakit zeuzera ikarriko zenun? Bai, Neomaken kantu berriena. Minutu baten denbora ematen dugu? Entzuteko gainetik bentsatak osorik entzungo da. Inork ez du berden egiten negar, begira. Begira, oso ondo datorkigu, gorko iztego. Bueno, onaino gorko tertulia, mila esker, eta gero arte. Harrapatu gaitu gelditzeko holtzak, iesigoaz barrenera, urtzeko borderik dauden beldurren izotzak. Baina norenak dira, ez ditut sentitzen ireak, itxutu gaitu zure gorrotoaren keak. Inork ez du berdin egiten negar, inork ez du berdin egiten negar. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Esperotakoa bete da, eta Israelgo armadak Global Sumut flotilla abordatu du, eta barruan zihoazen ekintzaileak atxilotu ditu tartean Euskal Herritarrak. Egoi Belategi, egunon? Itzi da, flotillako etxasontzietako batean, dioan Euskal Ekintzailetako bat, hause da, Bart, bidali digun azken mezua esargo, gerrontziak gerturatzen ari zirenean. Gabon, hemen flotillan alarma piztu da berriro, jakinarazi digutene zenbat itsasontzi daude gugana abiadura handiz hurbiltzen, esan digutenen arabera 12 baino gehiago. Edozein kasutan, 30 ontzik itsasoan nabigatzen jarraitzen dute, batzuk Gazatik gertu antza. Bain zuzen, esango dugu baitare hortu beteko lanuzterekin bat egin dutela langilek elkarretaratzea kafen bulego nagusiaren atarian. Enpresa batzordeak enpresaren zinismoa salatu du Jerusalem tranbiaren proiektuaren inguruan duen jarreragatik eta zuzendaritzari Nazio Batuen erakundearen argudioei aurre eginez bere irudia zuritzea eta Israelen tesiak onartzea leporatu dio. Euskal Herriko politikagintzari dagokionez, Bingen Zupiriak onartu denez berak erabaki zuen Miren Dobaranekin lan egiten ustea barkatu eta gutxi ez eta Dobaranen esku utzi zituen sailburuak azalpenak. Udaurretxoan Mirenek eta biok izandako zenbait elkarrezketaren ondoren, gure lankidetza amaitutzat ematea erabaki nuen. Mirenen esku utzi nuen amaieraren azalpena eta hitz eman nion, ez niola hitz bat kenduko. EH Bilduko Oskar Ortiz Degineak beraldetik nabarmendu du irtera sailburuak erabaki bazuen, etzela dimisio ezan. Zuk esan duzu, erabaki hartu zenuela,
Eta guri heldu zaiguna da, Lobanan eta Angulo Andrearena dimisio bat izan zela. Orduan, hemen esan duzunagatik, zuk erabaki zenuen. Hori da zese bat. Orduan nik uste dut hemen gauzak aldatzen dira. Eta hain zuzen EAJak eta PSek estatuko biktimak identifikatzeko batzordeak salatu dituen gabeziak onartu dituzte. EH Bilduk harago joateko ere eskatu du eta bereziki forentxe eta psikologo falta du batzordeak. Jon Miren Alanda. Batzordeak berriro errepikatu behar du legea bete egin behar dela. Batzorde titularrak eta ordezkoak garaiz eta behar bezala izendatuta egon behar dira. Eta haien lana benetan aitortu behar da, orduak liberatzeari edo... EH Bilduko Arkaitz Rodriguezek prozesua indartu behar dela aldarrikatu du. Baliabide falta konpontzea zain errekonozimendu eskaera gehiago orkesteko epea zabaltze eskatu du. Ez direla epezkanpo orkestutako eskaerak, guk uste dugu eskaera hori guztiei erantzun behar zaiela eta horretarako, esan bezala, epe berri bat zabaldu beharko litzatekela, ez. Kirol kontuetan berriz, kolpe krudelegia jaso du Atletikek Alemaniako lurretan zuri-gorriek bigarren porrota kateatu bai dute segidan txapeldunen ligan Borussiaren aurka galdu dute 4-1 eta hain zuzen, zehazki aurreratu ere egin zen talde alemaniarra, 2-1 gurutzetak jarri arren, baina bizkaitarrek hoberen zeudenean beste 2 gol sartu zituen Borussiak. Eta esango dugu baita ere Jane Goodall primatologo ospetsua hil dela, txinpantze zaharren portaera aztertzen eta interpretatzen saiatu zen basamortuko ingurunetan eta bere lanek primaten eta gizakiarekiko harremanari buruzko ikuspegi berriak ekarri zituen. Hain zuzen, txinpantzeek tresnak erabiltzen zituztela ikusi ahal izan zuen, ordura arte soilik gizakiari egotzitako zerbaitzena eta baita beraien identitate pertsonala harremanak edota nahasmenduak ere aztertu zituen. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideok ez bada nabarmentzeko jazoerarik egoi? Oiko autopilaketen berri eman behar dugu Pegi, Bilbo handian eta zehatzago Bilbo, Barakaldo, Leio eta Galdako inguruan. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Eguraldi egonkor eta eguzkitsuarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Bizpartean behelaino pixka bat agertuko zaigu barnealdeko bailaretan, baina atzokoarekin alderatuz gaurkoan gutxiago iraungo du eta eguzkiak azkar batean xurgatuko du eta behin behelainoa xurgatu ostean eguraldi eguzkitsua geratuko zaigu. Arratsalde partean antzeko joera errepikatuko da, zeruan urdina nagusi izango da, naiz eta tarteka goi-hodei pixka batzuk agertu. Azken orduetan goi-hodeiak ugarituko dira, zerua estaliago geratuko da, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Haizea goizean aldakorantzean ibiliko da, baina beti ere hego ukitu batekin, arratsaldean iparraldera egingo du, baina indar handirik gabe ibiliko da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 5 eta 13 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz gora egingo dute eta gorakada nabarmena izango bereziki Kantauriar isurialdean. Bertan, 20 eta 26 gradu bitartean errendituko dira maximoak, hego isurialdean aldiz, 23 eta 25 gradu bitartean. Gaurkoan temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki mendebaldean. Jarraizpurua teknikan, urriak bida, osteguna. Informazioaren aria. EAJak eta PSek estatuko biktimak identifikatzeko batzordeak salatu dituen gabeziak onartu dituzte, EH Bilduk harago joatea eskatu du berriz, eta bitartean hain zuzen forentxe eta psikologo falta salatu du batzordeak. Orain artean lana bolondreski egin dutela ohartarazi dute eta baldintza kaxkar hauek biktimen errekonozimendu ere moteldu duela ere berretsi dute. 2024 urtean 93 biktima identifikatu ziren, aurten 5 besterik ez. Jaitsira honen arrazoia psikologo eta forentxe gabezia da. Legebiltzarrean izan diren Juana Balmaseda, Jon Miren Alanda, Paco Etxeberria eta Jaime Tapia forentxek azaldu dute afera iaztik datorren egiturazko arazoa dela. Por desgracia, nuestros peores presagios se han cumplido y como se puede comprobar con solo recurrir a los 4 informes anuales publicados que preceden al de este año, ha sido una constante la reclamación de más medios ante el riesgo. Arazoak arazo, batzordearen lana legegintzaldi honetan amaitu daitekelakoan da, Jon Miren Alanda. 353 txosten aztertu gabe daude, horretarako legea betetzeko baliabideak eskatu ditu. Batzordeak berriro errepikatu behar du legea bete egin behar dela. Batzorde titularrak eta ordezkoak garaiz eta behar bezala izendatuta egon behar dira.
eta haien lana benetan aitortu behar. EAJko Xabier Barandiaranek errekonozimendu batzordeak egiten dituen txostenen zorroztasuna azpimarratu du eta baliabide faltaren kexaz konpondu behar dela esan du, bestela legea bete gabe geldituko delako. Konpondu egin behar da, ez delako arrazoizko hipotesia legea ez betetzea. Administrazio publikoak ez kasu hontan bakarrik. PSeko Paul Blasik ere onartu du egin beharrak egon badaudela. Gobernuari egindako interpelazioa jasoan gelditzen dela esan du. Han explicado perfectamente los problemas, no voy a incidir en ello, pero sí en el deseo y también la convicción de que en el informe del próximo año todo esto se vea solventado. EH Bilduko Arkaitz Rodriguezek beraldetik prozesua indartu behar dela aldarrikatu du. Baliabide falta konpontzeaz gain, errekonozimendu eskaera gehiago aurkezteko epea zabaltzea eskatu du. Ez direla epezkanpo aurkeztutako eskaerak, guk uste dugu eskaera hori guztiei erantzun behar zaiela eta horretarako, esan bezala, epe berri bat zabaldu beharko litzatekela, ez? Baitare Bingen Zupiriak onartu duenez, berak erabaki zuen Miren Dobaranekin lan egiten uztea. 9 urteko elkarlanaren ostean, sailburuak Arkautiko zuzendariaren eskuetan utzi zituen azalpenak. Ez du Dobaranen dimisioari buruzko bestelako arrazoirik eskaini. EH Bilduk eskatuta legebiltzarrean agerraldia egin zuen atzo Bingen Zupiriak. Miren Dobaranen dimisio gutunaren zati bat irakurri zuen eta esan dimisioaren arrazoien berri matea Dobaranen esku utzi zuela. Udaurretxoan Mirenek eta biok izandako zenbait elkarrezketaren ondoren, gure lankidetza amaitutzat ematea erabaki nuen. Mirenen esku utzi nuen amaieraren azalpena eta hitz eman nion, ez niola hitz bat kenduko edo erantziko bere azalpenari. Sailburuak ez du azalpen berririk eman beraz. Gainera, EH Bilduko Oskar Ortizdekiniak nabarmendu du irtera sailburuak erabaki bazuen etzela dimisio ezan. Zuk esan duzu erabaki hartu zenuela eta guri heldu zaiguna da Lobaran eta Anguru Andrearena dimisio bat izan zela. Orduan, hemen esan duzunagatik zuk erabaki zenuen. Hori zese bat. Orduan nik uste dut hemen gauzak aldatzen dira. Legebiltzarkide subiranistari erantzunez, Bingen Zupiriak ez du bestelako arrazoirik eman, airean gelditu da beraz, Dobaranena kargugabetzea ala dimisio izan ote zen. Beldur naiz, ez daukadala zuen gustoko erantzunik eta ez dudala eukiko. Airean gelditu da ere, nolatan poliziaren azken oposaketan hautagaien 80% etzuen gainditu. Hala ere, Zupiriak oraitarazi du hautaketa prozesua epaitegitara eraman den 78 aldietatik, 74 akademiaren aldeko ebazpenak egon direla. Gran Hermano deitzen dioten frogari soziograma horri buruzko azalpenak ere eskainena izan ditu. Aquí es donde está la presunta prueba del sociograma, la famosa prueba del sociograma y la supuesta o presunta parcialidad de la misma para medir las relaciones interpersonales en grupo. Pues bien, el sociograma no es eliminatorio y aporta 30 puntos, de un total de 300, 3% de la puntuación total. Eta hain zuzen, Bingen Zupiriari buruz hitz egiten jarraitu beharra dugu, izan ere abuztua bitarte 10 hildako eta emakumeen aurkako eraso asko izan dira Euskal Autonomia Erkidegoan, horixe bera nabarmendu zuen atzokoan sailburuak eta esan du arazo sozial handia dela. Radio Euskadin eskainitako elkarrizketan, segurtasun sailburuak jazoera larriak daudela nabarmendu du. Que se están produciendo hechos que son graves en nuestra sociedad. El primero de ellos es que en lo que llevamos de año, desde enero a agosto de 2024, haya habido en Euskadi 10 homicidios. Es una cifra muy alta. No la habíamos tenido desde el año 2020. Que una persona atente contra otra y le prive de su derecho básico más fundamental como es la vida, es una cosa muy seria. Junto a esos 10 homicidios que se han producido en Euskadi, hay un número muy elevado de agresiones contra mujeres de todo tipo. Halaber, Bingen Zupiriak nabarmendu du Euskal Autonomia Erkidegoan badirela arma zuriak erabiltzera ohituak dauden eta gatazka ugari sortzen dituzten pertsonak. Tenemos personas que están acostumbradas a utilizar armas blancas, generan muchos conflictos, sobre todo entre ellas. Muchas de ellas son de origen extranjero y no se encuentran arraigadas en nuestra sociedad y generan un temor.
Nafarroan berri zupenek indarkeria matxisten salaketen gorakada erabili du Nafarroko gobernu erasotzeko. Felix Taberna Nafarroako gobernuko lehendakaritza eta berdintasun kontseilariak negazionismoari aurre egiteko dei egin du eta genero indarkeriaren biktimak erasoak salatzera eta oraindik ezkutuan dauden kasu horiek argitzera animatu du. Pero que haya un aumento de violencia de género, el gobierno no tiene ninguna culpabilidad sobre ello. Otra cosa es que el gobierno de Navarra, por su afán de socializar, de concienciar y de formar, pues pueda tener una cierta incidencia en que el registro de denuncias aumente. UPNren interpelazio bati emandako erantzuna izan da, entzun berri duguna izan ere, gobernuari egotzi dio UPNek herrialdean indarkeria matxista areagotu izanaren errua. Isabel Olabe. Nadie lo está haciendo peor en España. Nadie, ninguna otra comunidad tiene ni ha tenido las tasas de mujeres víctimas de violencia de género que tiene en este momento Navarra. Alarma soziala gero eta handiagoa dela kexatu da Olabe. Gainontzeko talde parlamentarioek hau bera kritikatu dute eta tabernarekin batera zen Berdintasun Institutuko zuzendariak fokua salatzen ez diren erasoetan jarri du. Informazioaren aria. Goizeko 8:13, esperotako mehatxua betez Israelgo armada Global Sumud Flotilla abordatu du bart eta barruan zihoazen ekintzaileak atxilotu tartean Euskal Herritarrak. Momentuz, ez dugu beraien berririk, jakin badakigu batzuk atxilo hartu dituztela eta antza denez, Ashdodeko portura eraman, beste ontzi batzuek ordea aurrera jarraitzen dute. Itzi da, flotillako itsasontzietako batean dioan Euskal ekintzailetako bada, hauxe da, asteazken iluntzean bidali zigun azkeneko mezua Israelgo gerraontziak gerturatzen zeuden bitartean. Gabon, hemen flotillan alarma piztu da berriro, jakinarazi digutene hainbat itsasontzi daude gugana abiadura handiz hurbiltzen. Esan digutenen arabera 12 baino gehiago izan daitezke, zantzu guztien arabera Israelen armadakoak izango dira eta Global Sumud Flotilla komunikazioa galdu aurretik jakinarazi zuenez, 9:30 aldera jo zuten flotillaren 3 ontziren aurka espedizioko zuzendaritza batzordea daraman Alma, Adara eta Sumus azken horretan, Adako lau Bartzelonako alkate hoia zioan. Gerorago, Espectre, Dir Yassin eta Uga itsasontziak erasotu dituzte Israelgo trope gainera nahita jo dute Sumudeko ontzietako bat. Hauxe izan da Israelgo itsasarmadak helarazi dien mezua. Blokeo zonaldo batean ezin zirela sartu, baina laguntza humanitarioa eramana izan ez gero badirela Israelek legez araututako beste bide batzuk. Ontzidiko bozeramale batek beste mezu batekin erantzun die Israelgo defentsa indarrei azpimarratuz gerra krimenak egiten ari direla. Gosea, herritarren aurkako arma gisa erabiliz eta nazioarteko zuzenbidea urratuz laguntza humanitarioa blokatzea ere legez kanpokoa den bezala. Esanguratsua izan da ere Espainiako eta Italiako armaden jarrera blokeo zonaldetzat deitutako honetan ezin zirela sartu, baieztatu dute azken orduan, zonaldera 2 ontzi militar bidaliak izan arren. Italiako defentsa ministerioak iradaki du, zeintzuk izan daitezken urratsak, atxilotuak izan ostean, Ashdodeko portura eraman eta identifikatuko dituzte, momentuz goizegi da behintzat hori zehazteko, epaituko ote dituzten edota zuzenean Israelgo estatutik kanporatuko ote dituzten. Hain zuzen, edozein kasutan, esango dugu baitare, 30 ontzik itsasoan nabigatzen jarraitzen dutela, batzuk Gazatik gertu xamar. Eta jarraipen zabala izan dute nazioartean flotillaren azken ordu hauek, eta beraien aurkako esku hartzearen ostean ere protestak lertu dira herri askotan. Entzuten dugun hau Atenasekoa da. Eta Euskal Herrian ere manifestazioak deitu ditu Gazarako mugimendu globalak Iruñan ostegun honetan arratsaldeko 6:30 Merinidadesetik abiatuta, Donostian, Bilbon eta Gasteizen ere mobilizazioak izango dira 7:00, era berean Bilbon Espainiako gobernuko ordezkaritza giza kate batekin inguratzea ere deitu dute eguerdiko ordu batetan. Eta testuinguru honetan oraindikan ere arrabotsa dauka Trumpen planak. Zehazki, Trumpek Gazan bakea lortzeko historikotzat aurkeztu zuen plana,
Ezen izan, bere administrazioak herrialde arabiar bitartekari aurkeztu zien lehenbiziko proposamena. Hainbat iturriren arabera, Netanyahuk aldaketa erabakigarriak exigitu zituen azken unean, Israelen erretiratzea moteltzeko eta zerrendaren okupazioari eutsi ahal izateko. Baiara da pegi piztu duen baikortasuna gorabera, Trumpek bultzatutako bake proposamena 20 puntuz osatutakoa ez da bakerako ibilbide sinesgarri bat. Palestinar herriarentzat barkatu bermerik gabea eta trampaz betea da Washington, Israel eta hainbat herrialde arabiarren arteko adostasun baten emaitza bezala aurkeztu zen arren, naiz eta fakzio palestinarrei euren iritzia ez zitzaien eskatu. Azken orduetan baieztatu da gainera Israelgo lehen ministroak egindako presioaren ondorioz Trumpek onartu zuela jatorrian herrialde arabiarrei aurkeztutako planean aldaketa kritikoak egitea. Horren froga fisikoak zabaldu dira gainera. EUMEP erakundeko zuzendari den Martin Konek isa sare sozialean zabalutako irudiek argi eta garbi erakusten dituzte eskuz idatzitako zuzenketa batzuk, zirriborroak, eranskinak edota Israelgo erretiratze militarrari buruzko paragrafo giltzarrietan ordezatutako esaldiak. Times of Israel egunkariak zabaldu duenez aldaketa horiek batez ere, Israel Gazatik erretiratzea moteltzea ekarriko luke, baita Israelgo armadari esku hartzeko mugak arintzea ere. Publikoki onartu ez duten arren, aldaketok asko haserretu zituzten Egipto, Jordania edota Katarko ordezkariak. Eta ordubeteko lanuzarekin bat egin duten langilek elkarretaratzea burutu dute Kafen bulego nagusien atarian. Enpresa batzordeak enpresaren zinismoa salatu du Jerusalemgo tranbiaren proiektuaren inguruan duen jarreragatik eta zuzendaritzari Nazio Batuen erakundearen argudiei aurre eginez bere irudia zuritzea eta Israelen tesiak onartzea leporatu dio. Albiste honi buruzko informazio gehiago naiz.eusen topatu dezakezue, aipatu beharra dugulako beste kontu bat. LAB, Comisiones Obreras, UGT, SK, Esteilaz, CLT, Etxalde eta hiru sindikatuek Palestinaren kontrako Israelen eraso basatia urriaren 15ean salatuko dutela berretsi dute lanuzte orokor batekin, 11 ordubietara manifestazioak antolatu dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Atzeman zituen Bilbon lanuztearen xehetasunak deitzeien izenean Igor Arroyok, LAB sindikatuko koordinatzaileak. Euskal Herriko langileriak planto egingo du urriaren 15ean. Genozidioa gera dadin aldarrikatzeko. Palestinako herriari elkartasuna adierazteko. Lanuzte orokorreko erreferentziazko ordutegia goizeko 11etatik ordubietara izango da esan bezala. Ordutegi horretan mobilizazioak egingo dira lantokietan eta 12:30 manifestazioak Bilbon, Gasteizen, Donostian eta Iruñean. Hala ere 24 orduko aurreabisua izanik, enpresa bakoitzeko ordezkaritza sindikalak aukera izango du mobilizazioak eta batzarrak deitzeko ere txanda guztietan eta lanaldi guztietan lantoki bakoitzaren errealitatera egokituz. Hain zuzen aipatuko dugu ere, ela ez dela batu beste sindikatuek egindako deialdiarekin, baina egun berean mobilizatuko dela ere jakinarazi du. 8 sindikatu hauek Espainian UGTek eta Comisiones Obrerasek deituriko lanuztekin bat egin izana kritikatu duelak. Elaren ustez, Euskal Herriko sindikatuek mezu propioa helarazi beharko lukete helburu horrekin hain zuzen beste egun batean mobilizatzeko proposamena egin omen zion LABi, baina ark erantzun omen zuen, egoerak erantzun zabala eta irmoa eskatzen duela eta sindikatu bakoitzaren interes korporatiboak alde uzteko garaia dela. Informazioaren aria. Goizeko 8:30 dira eta esango dugu Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoak Serbinabar enpresari Nafarroako gobernuak egin zizkion esleipenak aztertuz kaleratu duen txostenari helegiteak jarri dizkio Txibiteren exekutiboak. Oraindik txosten horien berririk ez dago publikoki, baina helegiten inguruko informazioa eman zuen asteazken honetan Txibitek berak eta beste 3 kontseilarik ere presidentzia batzordean UPNek eskatuta. Hala, lehia politikorako hitzartzeak nagusitu ziren ere. Bai, Nafarroako ustelkeriaren kontrako bulegoak zenbait irregulartasun atzeman ditu lan publikoen zenbait esleipenetan tartean berateko tuneletan. Santosterdan eta Serbinabar enpresa dagoen ezarteko zalaparta ziurtaturik dago. Aipatu bulegoaren txostenarekin desadoz helegiteak jarri dizkio Txibiteren gobernuak eta 3 sailburuekin batera agertu zen azalpenak ematera parlamentuko batzordean. Han izan ziren Oskar Txibite, Carlos Jimeno eta Rebeka Esnaola azpiegitura, hezkuntza eta kultur kontseilariak. Que no se han encontrado ninguna irregularidad. Pelate ha sido y es un proceso legal y transparente. Creo que incluye la aduana en su informe con una evidente falta de respeto.
Ustelkeriaren kontrako bulegoaren txostena baliogabetzea esatu du Nafarroako gobernuak enpresei emandako esleipenen azterketan jarraitu beharreko prozedimendua ez delako ongegin. Txosten horietan belateko tunelen esleipena zenbait babes ofizialeko etxe bizitzena ageri da. Zehazki txibite bera izan zen Serbinabar eta Zerdanen auzia azaleratu zenean ustelkeriaren bulegoari txosten eskatu ziona eta orain bera da txosten horiekin desadostasuna agertzen duena. Exekutiboak dio ez dela ongi egin txostena etzaielako helegiteak aurkezteko aukerarik eman prozedimendua egiten ari zenean. Alaber barkatu txostena araudiaren ebaluaketa bezala aintzat hartzen bada ez du zertan helegiterik jaso egiten ari denean. Bien bitartean ikamika, UPN eta Txibiteren artean izan zen parlamentuan. ¿Va a presentar su gobierno una alegación para sacar de la cárcel a Santos Cerdán? Usted está intentando vincular que Santos Cerdán está en la cárcel por los túneles de Belate, cuando eso es una gran mentira. Es un gobierno honesto. EH Bilduko Adolfo Araiz kritiko agertu da Txibiteren gobernua gaia lantzen ari den irizpideekin. Parlamentuko presidentzia batzordean baino gaia ikerketa batzordean landu behar dela uste du ustelkeriaren kontrako bulegoko ordezkarien azalpenak entzun daitezen. El trabajo de esta oficina dando la impresión de que como no se comparte el contenido de los informes hay que atacar a quien los realiza. Se puede discrepar, evidentemente, usted ha dicho, existen disparidad de criterios. Compartimos plenamente eso. Pero la valoración de esa discrepancia, la valoración de esa disparidad de criterios, habrá que hacerla en el seno de la Comisión de Investigación. Egin zuten, Araizekin, gero abaik PSNek eta zurekin Nafarroak parlamentuko agerraldia ikerketa batzorde paralelo bat sortzeko asmoarekin deitu zuelakoan UPNek. Eta aipatu beharra dugu, arlo politikotik ere, EH Bilduk hauteskundeak irabaziko lituzke kongresurako Hego Euskal Herrian, eta bereziki zuzeneko botoan, auspotasuna izango du. Datu hauek eman ditu, EITB foku inkestak, hain zuzen, 1.600 lagun elkarrizketatu dituzte, eta Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, EH Bilduk botoen 27,1 jasoko lituzke. Honen atzetikan dator, Eusko Alderdi Jeltzalea 24,3rekin, pese 3. postura, jaitsiko litzateke, gogoan izan, 2023 urteko hauteskundean EAeko aukerarik bozkatuena izango zela, eta orain berriz 3. postu horretatikan 22ko babesa izango luke. Honela, ikerketa honen bitartez, eserleku bat ere galduko luke, 5tik 4, Alderdi Popularrak bere horretan mantenduko luke bere ordezkaritza, eta hain zuzen, nabarmendu beharra dugu ere Voxek Euskal Autonomia Erkidegotik ez lukela ordezkaritzarik lortuko, baina nabarmentzekoa da boto intentzioa 2,7tik 4,9 ere igoko duela. Hain zuzen, Nafarroko datuak ere aipatzen dira, hemen berriz, lehenbiziko indarra PSN izango zen, baina boto galerarekin, hori 2,27tik 2,23,6 jaitsiz, eta bigarren indarra EH Bildu izango litzateke, gorako joera duela, 2,19aren babesa jasoz. Eta orokorra dena den beste elementu bat Voxen gorakadaz gaindi, sumarren jaitsiera. Herrialde osotan, babes gutxiago jasoko lituzke. Goizeko 8:25 dira. Informazioaren aria. Goizeko 8:25, atzokoan ere Lizarrari buruz hitz egiten genuen, eta aipatu genuen, Raimundo Elkanasteroko taldekiden absoluzioaren ostean, 2024ko bajadikan salatu zituzten Lizarrako 27 pertsonen aurkako auzia ere artxibatu eta behin-behinean itxia gelditu da. Bietan, epaile berak erabaki du kasuak artxibatzea. 27 gazte horiek identifikatu eta salatu zituzten ustez protesta lerroetan aurrean egoteagatik eta alkatearen aurkako jarrerarengatik. Fiskaltzak desordena publikoen delitua leporatu zien, baina epailearen arabera gertakariek ez dute delitu hori osatzen ez da bestelako zigorgarri diren ekintzak ere. Autoan jasotzen denez, 2024ko abuztuaren 2 Lizarrako jaien hasieran, Marta Ruiz de Alde alkateak
Bajadika del Puy, bertan bera uste erabaki zuen txosnen debekuak sortutako tentsioaren ondorioz. Alkatearen erabakiek herritarren haserrea piztu zuen eta horren adierazarri izan ziren protestak, pankartak, pintadak, panfletoak, sare sozialetan mezuak, kamisetak, baita azken asteetan izpide izan den eta Raimundo Elkanasteroren Bif de Alda abestia. Epaiaren ustez ez dago frogatuta protestak indarkeriazkoak izan zirenik, beraz auzia artxibatu du eta gaztek ez dute auzipetze arriskurik izango hemendik aurrera. Erabaki hau sinatu duen epaia da aste honetan bertan Raimundo Elkanastero taldeko kideak absolbitu dituen berbera, barkatu taldearen abestian alkatearen aurka adierazitako esamoldeak ez daudela delitutzat hartzerik iritzeta. Ekonomia kontuetaz hitz egin beharra dugu ondorengo minutuetan, izan ere ikasturte berria hasi da Arantzazuko Artzain Eskolan 13 ikasle berrirekin. Asteazken honetan bisitatu du ere Lakuako eta Zi Fundazioko ordezkariek eskola eta erreleboa bermatzea ala langile kualifikatuak sortzea dira egungo erronka nagusiak. Hori bai, berritasun nagusia da, Lakuak Zi Fundazioaren bitartez gomiztegiko titulartasun osoa hartu duela. Lakuako ordezkariek bertan jakitera eman dutenez, bultzada berriak azpiegiturak erabat berritzea, zentroa teknologikoki eta energetikoki modernizatzea eta aldizako inbertsioetarako plan bat barne biltzen ditu. Datorren urteari begira, 704.000 euroko inbertsioak aurreikusten dira. Eraldaketa prozesu bat bultzatzen ari gara. Honako ezaugarri hauek biltzen dituena. Azpiegiturak osorik berritzea, indarrean dagoena. Hobekuntza materialez gain, Amaia Barredo Lakuako elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantzako sailburuak iragarri du hausnarketa estrategiko bat garatzen ari direla. Eraldaketa promistegik abeltzaintza sektorearen erronkei moduarin koordinatu eta efizientean erantzuten jarri desan. Aurtengoan ere aurreikusten dute erronkarik garrantzitsuenak belaunaldien arteko erreleboa eta langile kualifikatuen beharra izango direla. Hori aurre egiteko sektorearen eta gazten behar izan berriak ebaluatzen ari dira baita sektorean lan egin nahi dutenenak ere. Aurten 13 ikasle berri ditu hartzen eskolak, 7 mutil eta 6 neska. Horietatik 3 gipuzkoarrak dira, beste 3 arabarrak, 3 bizkaitarrak eta azken 2 nafarrak. Gainerako 2 ikasleak beste herrialde batzuetatik datoz. Aipatuko dugu baita ere Nafarroan, lanbide heziketako irakasleen egoera jasanezina dela iritzita 3 eguneko greba deitu dute Steilas, Lab, Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek azarorako. Aterabiderik eman ezean, greba eta mobilizazio gehiago egon daitezke bestelako hezkuntza etapetan ere. Azaroaren 3, 4 eta 5 deitu dituzte Nafarroako lanbide heziketako irakasleak grebara sindikatuok. Hezkuntza departamentuan elkarretaratze bidez eman dute horren berri. Elako Uxue Itoizek egoera mugan dagoela ohartarazi du. La sobrecarga laboral que padecemos hace imposible que se dé un sistema de calidad. Infinidad de proyectos que no están dotados de horas para llevarlos a cabo, exceso de horas de docencia, ratios muy altos. Comisiones Obreraseko Unai Alabak berriz geroz eta okerrago daudela eta hezkuntza lege berria ez dela ongi garatzen ari gobernua salatu du. Todo esto conlleva que no se pueda atender al alumnado adecuadamente y que si se atiende, se utilicen horas destinadas a otras labores que no corresponden. Gogoratu dute hezkuntza lege hori ordezkaritza gutxiengoa duten sindikatuekin sinatu zuela departamentuak. Eta aipatu beharra dugu baita ere, Petronorko lan batzordeak joan den ostegunean muskizko findegian hasitako greba mugagabea praktika onartezinekin ahultzen saiatzea leporatu dio enpresari eta plantilla nazkatua dagoela esan du. Prentsaurreko batean batzordeak esan du, gutxieneko zerbitzu gisa izendatutako langileen 90 baino gehiagok grebarekin bat egiten dutela, langileak elkartuak eta konbentzituak daudela borroka hori delako bide bakarra eta Petronorreko zuzendaritzak bere jarrera zuzendu eta jarrera autoritarioak alde batera utzi arte jarraituko dutela ere baieztatuko dute. Eta Gasteizen gogoan dugu, dagoeneko bertako lorezainan grebak 6 hilabeteko iraupena baduela gutxienez eta ostegun honetan gatazkari bukaera emateko akordiori lortu ezean gose greba hasiko dutela ohartarazi dute. Hala da bai, eren egun egin zuten azken bilera prekon,
bertan sindikatuek eskaintza berri bat aurkeztu zuten eta enpresak ez zuen ezezkorik eman. Beraz, langileak apur bat baikorrago daude orain, gaur beste bilera baten deituta dago, hau ere, Prekon eta batzordea Enbiserren erantzunaren zen dago. Itunik ez balego negoziazioekin jarrituko lukete, baina aurreratu dutenez katedral berriko armaietan kanpaldi bat egingo lukete, gose greba batekin lagunduta. Langileen ordezkariek gogorarazi dute azken urteetan plantillak erosalmenaren 13%tik gorako galera izan duela, berez oso basuak diren soldatekin eta horren ondorioz haien ordainsariak lanbide arteko gutxieneko soldataren zenbatekotik gertu geratu direla. Nazioartera begirare bagabiltza goiz honetan, eta Danimarkak Errusiaren gerra hibridoa deitu dionari erantzun irmoa emateko eskatu dio Europar Batasunari eta Rusiari egotzi dio Europako aire eremuan nahita sartu izan ere. Bai, Europako Batasuneko buruen bilkuraren hasieran Danimarkako lehen ministroak Errusiaren kontra egin du. Let me be very clear, there has to be a common European goal on this. Uste du baliabide militarrak eta beste eremuak elkarrekin indartu behar dituztela, bere ustez Errusiak suposatzen duen mehatxuari aurre egiteko. Ostegun honetan hasiko da Kopenhagen Europako komunitate politikoan dauden 50 herrialden batzarra dronen kontrako murrua eraikitzeko proposamenak hauek azkarrago aurkitzeko sistema bateratuak lurreko defentsa militarraren estrategia, ziberespazioa eta horrelako gaiak dira landuko dituztenak. Gerra hibridoa zaritu ziren eta Errusiak suposatzen duen mehatxu nagusiaz. Suarki bereziki Polonia, Estonia eta Errusiarekin muga egiten duten herrialdeak izan ziren. Eta Marokon ez dira, urak baretu, Gen Z212 mugimenduko gazte suminduek deituriko protestako gazteen atxiloketak geroz eta gehiago dira manifestazioak debekatzeren ondorioz, liskarrak izaten ari dira ere poliziekin. Eren egun larun pertsona baino gehiago atxilotu zituzten Rabat, Ugda, Inzegane edota Agadirren besteak beste eta 300 zauritu izan ziren gutxienez. Zenbait iturrik jakinarazi zuten gutxienez pertsona bat hil zela poliziaren harrapaketa baten ondorioz, hezkuntza eta osasun sistemen erreformak gazteen langabeziaren aurkako neurriak eta usterkeraren aurka borrokatzea eskatzen dute protestok. Kirol aria, naiz irratian. Eta aldu zaigu ere kirol kontuak nabarmentzeko tenorea eta zorionekoak gaude, Paula, Ostiz, Renko eta Reuser Europan ere geldi ezinak direlako, Nafarra azkarrena izan zen juniorren erlojupekoan, munduko txapelketan lortutako zilarrari eta errepideko urreari gehituz. Ebenepoelek 3. koroa lortu du, Reuserrek Europan 4. urrea. Oñatzaizpuru, egunon? Egunon peile entzule guztia, bai munduko txapelketatik Europako txapelketara pasadira txirrindulariak atzo lehenengo probetan lehiatu ziren erlojupekoak maila guztietan. Guztira 6 lasterketa ikusi izan ziren estatu frantseseko Ardèche eta Drôme departamentutan barrena egitako ekitaldi handia. Euskal zale baute zer ospatu duela egun gutxi munduko txapeldun izandako Paula Ostize berriro lortu baitzuen urrezko domina, baina kasu honetan Europako erlojupekoan junior maila. Ruandan zilarra ere eskuratu zuen proba hauetan, baina atzokoan ez zuen aurkari hobeagorik izan aurrean, hala iazko urrean defendatu ahal izan zuen Nafarran. Piraguismoan ere aipatu, piraguismoko munduko slalom txapelketan Leire Goñi eta Maialen Txorraut Gipuzkoarrek taldekako kabat lehiaketan 4. amaitu zutela, 2 Gipuzkoarrekin Laia Sorribes Kataloniarrak osatu zuen ontzia, 4. lekuan sailkatu ziren 3. oso gertu, ia 2 segundura kontu da zutoin bat ateoietako bat ukitu zutela, horrek isuna ezarri eta bestela 3. amaituko zuketela dominarekin Txekiar Errepublika denbora honena, Alemania 2. Miren Lazkano eta Oier Diazen txanda izango da gaur, C1 finalerdieta pasatuz gero, gaur bertan jokatuko duten hauek finala. Eta pegi ezin aipatu gabe utzi ere, kolpe krudelegia atzokoan Atletikek Alemaniako lurretan jasorikoa, Zurigorrie 2. porrota kateatu baitzuten segidan, txapeldulen ligan Borussiaren kontra galduta, 4-1
aurreratu ziren talde alemaniarra, bi eta bateko ere gurutzeta jarri zuen, baina bizkaitarrak hoberen zeudenean beste 2 gol jaso zituen Borussiaren partetik. Jon Garate lankideak egindako kronika entzungo dugu. Beste kolpe gogor bat Atletikentzat txapeldunen ligan zurigorriek 4-1 galdu dute Iduna Parken Borussia Dortmund sendo baten aurka. Bi zati oso ezberdin izan zituen partidak, lehen zatian erabat nagusi izan zen Niko Kovaken taldea eta Atletikek ez zuen ezertarako aukerarik izan. 28. minutuan iritsi zen Svenssonen eskutik Dortmunden lehen gola eta emaitza horrexekin iritsi zen orgeiagoka atsedenaldira. Aipatu ere, 11koan ez usteko bat baino gehiago utzi zituela Valverde entrenatzaileak, Sanzet, Juri, Galarreta edota Laporte besteak beste aulkian utzita. Dena den, 3 aldaketa egin zituen entrenatzaile zurigorriak atsedenaldian eta esan beharra dago asmatu zuela txingurrik horietan. Gurutzeta, Galarreta eta Laporte sartu ziren zelaira eta taldearen jarrera ere bestelakoa izan zen bigarren zatian. Hori bai, hau hasi bezain pronto egin zuen bigarren gola Dortmundek oraingoan Txukuemekaren eskutik. Hortik 10 minutura ordea, gutxien espero zenean iritsi zen zurigorrien gola Gurutzeta egile. Orduan hasi ziren zurigorrien minuturik onenak Dortmund bera urduri jartzera arte. Berdinketaren gola ere egin zuen Robert Navarrok, baina jokoz kanpo zegoen. Gutxien espero zenean iritsi zen Atletiken gola eta modu berean iritsi zen Dortmunden 3. Zoritxarreko jokaldi batean, Sabitzerren erremate batek Girasiren gorputzean kolpatu eta sare barrurako bide hartu zuen baloiak. Eta honen atzetik etorri zen 4. eta azken gola Brandten eskutik luzapenean. Esan bezala, kolpe gogor bat Atletikentzat eta esku utxik jarraitzen du txapeldunen ligan. Informazioaren aria. Hiru minutu besterik aizoko izeko beratziako gehi gutxi izan daitezen eta esango dugu ere martxoan egin moduan, azaroaren 10 bitarte CIES enpresak Araba Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako edabiden audientzien inguruko galdeketa ingo du. Ondoren, galdeketa horren emaitzen arabera, banatuko dute gobernuek ere publizitate instituzionala. Martxoan, lehena eta orain bigarren inkestarekin erakundek edabidei banatzen dieten publizitatea banatuko da. Hego Euskal Herriko lurralde bakoitzan 900 eta 1300 galdeketa burutuko dituzte telefonoz. Kontsumo iturei buruz galdetzen dute, izan idatzizko prentsa, irratia, telebista, edabide digitalak edota internet bera. Euskararen erabilera aztertzeko ere baliatzen da ikerketa hau. Eta galdeketa honetan, hain zuzen, atzoko egunean zer eta nola kontsumitu zuen galdetzen zaio herritarrari, zuzenean zein marka kontsumitu duen, adibidez naiz irratia bera, eta Lakuako eta Nafarroako gobernuak Iruñeko udala, Iruñerriko mankomunitatea, ala EHUren publizitatea nola banatu aztertzeko baliatzen da ondoren. Hain zuzen, idatzizko prentxan 12 aukera eskaintzen dira. Gara eta naiz tartean, 11 irrati, naiz irratia tartean. Telebistak, 11 EITB autonomikoa tartean, edota 11 telebista. Edabideen agentziak eta publizitate enpresak ere aipatzen dira. Eta hain zuzen, gogorakarri beharra du, gara eta naiz beti izan dela kritiko publizitate instituzionala banatzeko irizpidekin, uste baitu interes publikoko kanpainak ez direla denentzat heltzen eta gobernuen interesen inguruko edabideak diruztatzeko erabiltzen dela. Anistasunaren aurka eta enpresa handien mesedetarako banaketa izan ohi da hau. Eta injustua eta merkatua aldatzen du banaketak, baina gara naiz eta naiz irratia tartean egonik, komunitateari eskatzen zaio hauek aipatu ditzala komunitatearen beraren mesedetan. Lanean euskaraz, eroso bizitzeko. Maite dituzunekin euskaraz, eroso bizitzeko. Aisialdian ere, euskaraz, eroso bizitzeko. AEK, Euskara ikastaroak. Eman izena zure euskaltegian edo aek.eusen. Euskara, eroso, ikasi eta bizitzeko. Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10 12 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea.
Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Amabiak puntuan entzule ongetorri naiz irratian informazioaren ariaren bigarren edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere bajendez betetzen, poliziak ustu egin du plaza, ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Pelli kontatuko dugu. Pelli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Iñatz, egunon entzuleak hain zuzen. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12an, informazioaren ariaren bigarren edizioa. Naiz irratia. Informazioaren aria. Heldu zaigu, goiz honetan ere analisi mailaren tenorea eta gaurkoan kazetarien txanda izango da. Gurekin daude, Berriako Josu Alberdi eta eldiario.eseko Maialen Ferreira. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, ikasturte berria guk hasi genuen, duela aste batzuk, baina Arantzazuko Artzain Eskolan tarte gehiago izan dute. 13 ikasle berri, hasi berri dira bertan, artzaintzaren bueltan ikasten, eta propioki horretarako ere, asteazken honetan bisitatu dute Lakuako eta Hazi Fundazioko ordezkariek erreleboa bermatzea eta langile kualifikatuak sortzea erronka duen txoko hau. Hain zuzen, berritasun nagusia ere bada, Lakuak Hazi Fundazioaren bitartez Gomiztegiko titulartasun osoa hartu duela. Hala da atzo aurkeztu zuten Gomiztegin ikasturte hasiera Artzain Eskola berriaren proiektuarekin batera. Iaz, Lakuak Hazi Fundazioaren bidez esan dugun bezala Gomiztegiren titulartasun oso hartu zuen Artzain Eskolaren jarraipena eta bilakaera bermatzeko helburuz. Sektorean profesional berriak sartzeak izan duen eragin positibo ere baloratu dute. Lakuako ordezkariek bertan jakitera eman zutenez, bultzada berriak azpiegiturak erabat berritzea, zentroa teknologikoki eta energetikoki modernizatzea eta aldizkako inbertsioetarako plan bat barne biltzen ditu. Datorren urteari begira ere, 704.000 euroko inbertsioak aurreikusten dira. Eraldaketa prozesu bat bultzatzen ari gara. Honako ezaugarri hauek biltzen dituena. Azpiegiturak osorik berritzea, indarrean dagoena araudi oso... Hobekuntza materialezarago, Amaia Barredo, Lakuako elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantzako sailburuak iragarri du hausnarketa estrategiko bat garatzen ari direla. Gomiztegik abeltzaintza sektorearen erronkei moduarin koordinatu eta efizientean erantzuten jarri desan. Aurten ere aurreikusten dute erronkarik garrantzitsuenak belaunaldien arteko erreleboa eta langile kualifikatuen beharra izango direla. Horiei aurre egiteko sektorearen eta gazteen behar izan berriak ebaluatzen ari dira, baita sektorean lan egin nahi dutenenak ere. Aurten 13 ikasle berri ditu Artzain Eskolak, 7 mutil eta 6 neska, horietatik 3 gipuzkoarrak dira, beste 3 arabarrak, 3 bizkaitarrak eta beste 2 nafarrak. Gainerako 2 ikasleak beste herrialde batzuetatik datoz. Ikasturte hasiera honi buruz gehiago jakin nahi dugu eta horretarako gurekin da Amaia Garrastazu, Haziko teknikaria eta Gomiztegi proiektuaren arduraduna. Egunon? Egunon. Orain Hazi Fundazioa da Gomiztegiren jabea, honek aldaketa asko ekarriko ditu?
Bueno, hori egia aztertzen, ez? Aldaketa asko da azterketa hau ondoren zer ikusiko den, baina nik uste Eusko Jaurlaritza nahi duna da gomiztegi orain arte egin duen jarraipena eman eta bultzada pixkat handiago ematia. Eta hori egia aztertzen. Eta horretarako ere, estrategia berriare plantan baduzue, nolako berritasunak jaso ditu estrategia honek? Bueno, orain egin dugu edo bukatu dugu azterketa, ez? Egin duguna da aztertu alde batetik azpiegiturak edo instalazioak, eta beste aldetik ikasle aurten etorri diren ikasleak ze perfila zeukaten eta nola antolatu ikastaroa, ez? Lehendabizi azpiegiturak aztertzerakoan begiratu dugu pixka bat alde batetik baserria, kontutan neuki behar dugu baserria orain dela aurtazko 1997 eta 97 urteko dela eta inbertsioak hortiz gero ez dala egin. Orduan, azterketa izan da ze beharrak ikusi ditugu. Amaia Barredok esan zen bezala, eginda irailean bukatu da, teilatu aldaketa guztia, ura sartzezan, eta orduan hori aldaketa eginda dao. Baina, azterketa honetan ari gea begiratzen, ze beste beharrak diren, ez? Gela berriak antolatu, begiratu etxe bizitzan, urrengo urteetan ikasleen etxe bizitza izan dezake, horrelako gauzak, ez? Orduan, lehendabiziko azterketa eginda dago, eta guain, ikusten ari gara, nola jarri martzan, o zenbatekotan da hori, ez? Beste aldetatik, ustiategia aztertu dugu. Gremiorekin egon gea, ikusi dugu nola dauden instalazioak eta makinak, zein ondo dauden eta mantenumentu pixka batekin jarraitu dezakegun, baina ere bai zein aldatu berdia o berritu egin berdia. Eta ere bai kontutan prebizio bat egin, ez? Martxan dagoen gauzak eta ondo daudenak ez dira oraingoz aldatuko, baina bai prebizio egin hemendik urte batzuetara berritu egin berdala. Baserrian 2006an eta 2007an egin ziren inbertsioak, orduan hori ere bai prebizio hori alde batetikan egin. Eta gero, hirugarrengo atala egin duguna lana o azterketa izan da energiari buruz, ez? Begiratu dugu ze energiaren eraginkortasuna. Orduan, begiratu dugu ze kontsumo daukagun, ze beharra dazkagun, eta hemen egin dugu lana kolaborazioa energiaren euskal erakundearekin begiratzeko nola hobetu dezakegun, ez? Ze beste ze energia o berrizagarriak sartu dezakegun, o implantatu behar dugun, eta urrengo urtean hori jarriko dugu, martxan. Orain hartan ere, gomiztegiko beste elementuetako bat, formakuntzatik arago ere bazen, horre hartalde bat badagola, eta hartalde hori ere, hartalde horretako ardiak eta arkumeak saldu egiten direla, bestelako ustiategitara, ezakit, orain honek ere jarraipena izango du? Bai, hori berdina jarraituko du, osea, hartaldia eta ustiategia gomiztegi kooperatiba eramaten du eta gestionatzen du, eta hori berdin jarraituko du, hori bai. Baina guain instalazioak Eusko Jaurlaritzakoak dira, eta guain beraiekin koordinatzen gea, aztertzen dugu, eta beraiekin eta beraien kolaborazioa begiratzen dugu, aurrea begirada, zer behar dan, eta nola egin dezakegun, beraiekin koordinatzen gea, beti bezala, hori berdin jarraitzen du. Eta gaur egun, artzaintzaren sektoreak zer eskatzen dio gomiztegi bezalako artzain eskola bati? Amaia Barredok esan zuen bezala erronka handia sektorean da belaundien arteko erreleboa bermatzea, eta gero langile kualifikatua o prestatuta lortzea, ez? Nik usten dut hori da garrantzitsuena o erronka handiena.
Gero ere bai, hori, hausnarketa horretan begiratu berdugu nola dinamizatu eta nola lagundu beste gauzak, ez, adibidez. Aigea pentsatzen, aztertu, ustiategin eskulana beharra, ze ustiategi duten, ze perfila behar duten, eta horrekin gu etortzen den pertsona perfil hori ere bai egokitu pixka bat, ez? Oraindikan hor aigea, pentsatzen, baino, bueno, sektorea imaginatzen dut, garrantzitsuena eta erronka gehiena da, esan detena, ez? Belaunaldi arteko erreleboa eta langileen kualifikatu lortzea. Eta hain zuzen, erreleboa ezakit, ez nahi zoritzen orain, baina hemen berriki izan genuen azken baserritarrak, elkarrizketatu genuenak, nabarmendu zigun, berarentzat gaur egun lehen sektorean dagoen erronkarik handiena erreleboa dela. Ezakit hori nola lortzen da, edo zer egin behar da arazo honi aurre egiteko? Lehendabizi animatu, sortu pertsonak lehen sektorean nahi dutela lan egin, ez? Etortzen dira, baino ez da erreza gero erreleboa sartu. Batzuek badua familian baserria daukatela eta jarraipena egiten dutela, baino ez denak ez duten ahal nahi, baino ere bai Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak egin zuten azterketa bat ikusten hemendik 5 urtetara zenbat ustiategia falta duten erreleboa. Orduan pentsatu hausnarketa horretan aigea begiratzen ere bai, nola bizible eman ezagutzea nola formakuntza hau da, irten bidea badagoela, beste aktibitate gauzak praktikak egin, nola hori adibidez formakuntza ondoren ustiategitan praktiketan eta lanian aukera eman, ezagutzeko jendia, ja daude gauzak martxan, baina hori jendia ezagutu egin behar dugu eta hobetu egin behar dugu, egokitu pixka bat. Eta hori egia aztertzen. Ezakit horre aukeretako bat izan daiteken, adibe bat jartzearen, burura etortzen zait, Zuberoan dagoen Azkorria gaztandegia, kooperatiba gisa lan egiten dute, marka bakarrarekin, hartzai ezberdinek elkarrekin, bakoitza bere hartaldea duelarikan, Nafarroa begiratzen badin badugu, kooperatibena ere aspaldiko baliabidea da, ezakit, sustatu beharko litzateke agian kooperatibaren eredua, horre erreleboa emateko eta bereziki horre merkatuan dauden bestelako aukera industrialagoei kompetentzia edo behintzat parean egon alizateko? Aukera bat izan dezake. Hausnarketan horretan ere bai, gai hori eta haure bai begiratu beharko da. Osea, azkenian ez da gauz bat hori dana bultzatzeko, aztertu behar dugu danak, sektorea ze beharra onondik noa doa eta ea zer jarri dezakegun martxan, baino bai, aukera bada, hori ere bai aztertu egin berda. Nik usten dut ez dela egongo solozio bakarra, ikusi berda pixka bat ze diferentia dauden eta ikusi zer jarri dezakegun martxan. Gaztari dagokionez ere, Idiazabal Sormarkak produkzioa 10% aztea aurre ikusten du, ezakit nola ikusten duzu hau? Ondo, osea, azkenian dana laguntzen duen guztia ondo, baino, hori, Idiazabalko marka azkenian bai laguntzen du, fama handia dauka eta bueno, hori handitzea o gehitzea, ondo etortzen da. Eta azkenik ere bueltatuko gara Gomiztegira, bertan aipatzen zenuen, perfilak eta aztertu dituzuela, baina orain 13 ikasle horiek nolako formakuntza izango dute, zein izango da ibilbidea? Ikusi duguna adibidez aurten, badaude pare bat, hiru ustez, badatoztela ustiategi batekin eta errelebo izan dezakela, baina beste guztiak ez. Orduan, langile perfilea gehiago daukate. Orduan, kurtzoa adibidez, ze gaiak ematen dien eta hori, dagokita, egokituta horretaz, ez? Igual ez dute behar, hainbeste, enpresen mailan, o ekonomikoki edo arduradun baten formakuntza hori, eta gehiago egin dugu gaiak egokitu lankide bezala egoteko. Guzti hauekin gelditzen gera,
Eskerrik asko gurekin izateatik, Amaia Garrastazu, Aziko teknikaria eta Gomiztegi proiektuaren arduraduna. Mila esker zuei. 5 minutu gelditzen zaigu bederatziak izan daitezen, eta labur bada ere, aipatuko dugu, auzi hau, eta ez dakit gakoa erreleboa izan daitekeen, alderaketak egiten baldin badugu, gutxi jakinda ere, esango dugu, ez jakintasuna nabarmena izan daitekela, horre pertsona batek jotzen baldin badu lehen sektorean lan egitera, azkenean baserritarrak askotan dena izan behar du, saltzailea, animaliarekin dagoena, enpresako administraria, eta horren aurrean bestelako elementuak badaude, eta hauek badira, agroindustria dena bera, ez dakit, testuinguru honetan, eta ikusita gaur egunko joera ekonomikoak nolakoak ere badiren, ez dakit, nola jakin nahi dugu, nola ikusten duzuen zuek erreleboaren hauzia, Maialen, zurekin hasiko gara. Ez da erresa, ez azkenen sektore, profesionalizatua da, baina askok ez dugu ezagutzen oraindik, ze normalena da, belaunaldi pasatzea, baina bai familien artean, ez? 13 ikasle berri daude, ikusi beharko da, ez gero esan duen moduan, ez? Gero bai gauza bat da ikasi eta Gomiztegin sartzea, baina gero ze sektoretan sartzen diran, nola egiten duten lana, nik uste dut garrantzitsuena hemen dela, bai alde batetik Gomizteginen lana ez bakarrik Euskal Herriko abeltzentzaren inguruan, baizik eta ere proiektu internazionaletarako lan egiten du, eta bidaltzen dago proiektuak bai Kolonbian, bai Mozambiken, eta halakoak egiten ditula, eta gero ustiategiak, edo ustiategi kooperatibak edo txikiak dutuen garrantzia ere sustatzeko, ez? Askotan behar bada ez, Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian ez, baina Nafarroan entzuten da asko ustiategi handiena edo handiena fera edo makrogranja hoiek, nik uste dut horrelako proiektuak mantentzea eta bestea oso garrantzitsua da, ze azkenen garrantzitsuena da abiltzentza errespetuz jokatzen duena eta horrelako abiltzentza bat sustatzea, ez? Josu? Bai, hilabete hasieran ere, uste dute ontzen Miramarren, gaiaren inguruko udako ikastaro bat, eta hartan utzitako titularretako bat, edo izan zen, Gipuzkoako ustategien kasuan, 5-4 urtetik gorako pertsonek kudeatzen dituztela, eta horrek agerian uzten du, belaunaldi errelebo bat ezinbestekoa dela, nola eman errelebo hori, ez da hor dago gakotako bat, eta zuk aipatu duzu, kooperatibena izan daitekela bide bat, eta erantzunare horregon da, hori eta beste asko beharko direla, eredu asko beharko direla, nik uste dute, datozen urteetan, gero eta nabariagoa izango den arazo bat bihurtuko delako, eta hor dago, agian, Gomiztegiko Artzain Eskolaren gakotakoa, erantzun beharreko galdera bat, gero nora joango diren ikasle hori guztiak, aipatu du 3 badatozela ustategi jakin batetik, eta segurazki gero haren kudeak eta hartuko dute, edo helburu hori izan dezakete, baina gainerakoak nora bideratu, hau da, lehen sektorean nolabait, zerotik abiatzea konplexua da, horrek inbertsio handia eskatzen ditu, eta agian behar da, nolabait, harreman horiek indartu edo sustatu, nolabait erretiro hartzear dauden langile edo lehen sektoreko, abeltzain, hartzain horien errelebo hori bermatu alizateko, eta hor badute segurazki instituzio publikoek non esku hartu, eta ikusi beharko da, hortan asmatzen den, ikusi dugu, Idiazabal azkenean sormarkaren kasua, gorakada bat egin nahi dela, eta nik uste dut lehen sektorea eta gertuko produktori denok eskertzen dugula, eta oso izenuna duela Euskal Herrian, eta hor behar da, horrek jarraipen bat izatea, eta horretarako neurriak hartu beharko dira, eta instituzio publiko lagundu beharko dute, hau abia puntu bat izan daiteke, urtetan egiten ari den lanaren jarraipen bada, baina ikusiko dugu, zer ondorio ateratzen dituen, eta zer eman dezaken aurrera begira. Segundu batzuk besterik ez, goizeko 9 izan daitezen. Informazioaren aria, naiz irratia.
Goizeko 9 dira, esperotako mehatxua beteta Israelgo armada Global Summit Flotilla abordatu du, eta horretara zibazen 200 bat ekintzaile atxilotu. Momentuz ez dugu beraien berririk, badirudi Axodeko portura eraman behar dituztela, atxilo hartu dituztenak, beste ontzi batzuek ordea, aurrenantz jarraitzen dute, Goibarategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak. Itzi da, flotilla horretan dijoan gure euskal kontaktua, hause izan zen atzo bidalitzegun azken mezua. Gabon, hemen flotillan alarma piztu da berriro, jakinarazi digutene hainbat itsasontzi daude gugana abiadura handiz hurbiltzen. Sumut flotilla komunikazioak galdu aurretik jakinarazi zuenez, iluntzeko 9:30 kaldera jo zuten flotillaren 3 ontziren aurka Israelgo armadakoak, espedizioko zuzendaritzaren batzordea zeraman Alma, Adara, eta Sumus ontziak azken horretan Adakolau Bartzelonako alkate oia zijoan. Geroago, Spektra, Dirjasin eta Uga itsasontziak erasotu zituzten. Israelgo tropek gainera naita jo omen zuten ontzidiko ontzietako bat. Hainbat edabidek jasotako datuen arabera 200 inguru dira atxilotu dituzten ekintzaileak, 13 dira berriz geldiarazi dituzten ontziak, baina gaur goizeko lehen orduan 20 bat itsasontzik nabigatzen jarraitzen zuten, batzuk Gazatik nahiko gertu. Ezin dugu baieztatu horietako batean, ote doazen, edo ez euskal ekintzaileak. Bai ordea gaurkoa protestarako egun izango dela, flotillaren aurke Israelek esku hartu ostean barkatu, eta nazioartean ematen ari diren mobilizazioei segide emanez, protestak deitu dituelako gaur arratsalderako Euskal Herrian Gazarako mugimendu globalak. Izan ere, jarrepen zabal izan duten nazioartean flotillaren azken orduek eta beraien aurkako esku hartzaren ostean, protestak lertu dira ekialde hurbil eta Europako hiri askotan. Atenaskoa da, entzuten ari garen soinua, Euskal Herrian ere manifestazioak deitu ditu Gazarako mugimendu globalak, Iruñean gaur arratsaldeko 6:30 Merindadesetik abiatuta, Donostiako bulebarrean Bilboko Lakuako gobernuaren ordezkaritzaren aurrean eta Gasteizko Bilbao plazan arratsaldeko 7:00 jarri dute itzordua. Era berean, Bilbon arratsaldeko ordu batetan Espainiako gobernuko ordezkaritza giza kate baten bidez inguratzera deitu dute. Eta Euskal Herriko gainontzeko eragileen artean, Palestinarekin elkartasuna izan da ontzidiaren aurkako erasoa ozen salatu duena. Gazarako mugimendu globalak Euskal Herriko hiriburuetan deitu dituen manifestaziorei babesa emateaz gain, plataformak 10 herritan konzentrazioak antolatuko ditu gaur arratsaldeko 7:00 zuen herrietako udaletxen aurrean izango dori, amaitzeko Palestinarekin elkartasunak datorren larun batean urriaren 4 egingo duen manifestazio nazionalean parte hartzera deitzen du Iruñen izango dori Pei. Ados, aurrerapen guzti hoiekin gelditzen gara eta egunaren nondik norakoak ere ezagutzeko gurekin da, Salva Badiola, egunon? Egunon, Peia, eta egunon entzuleok, goika aipatu bezala, aurreko egunetan bezala gaur ere Gazako zerrendara begira egongo gara. Aipatu berri da, azaldu berri da flotilla erasotua izan dela, gaur-gaurko ez dagoela, Eskifaiaren, bertako ekintzaien berririk, eta hori salatzeko manifestazioak deitu dituela Gazarako mugimendu globalak, mobilizazioak egongo dira ere ikastetxe zein unibertsitateetan, egoera salatzeko ikaslea bertzaleak eta gure aurrak ere badira plataformak deituta besteak beste. Bestalde, Trumpek Netanyahuri proposatutako Gazarako planaren inguruko Hamasen erantzuna ere etorri daiteke hurrengo orduetan eta adi egongo gara. Euskal politikagintzan euskara administrazioan blindatzeko proposamena bozkatuko da gaur, ordu erdi barru 9:30 Gasteizko Legebiltzarrean, eta gaurkoan izango dugu ere Euskal Herrian euskaratzeko urteroko abenduaren 6ko manifestazioa haren aurkezpena. Arlo ekonomikoan enek elkarretaratzea deitu du, 12etan Donostian haragiaren prezioen inguruko desadostasuna adirazteko. Anetek iruk eta tradisnak errepideko garraioaren sektoriak pairatzen duen abandonue egoera azaltzen ari da momentu honetan eta mobilizazioak iragarriko dituzte. Eta Ipar Euskal Herrian ere sindikatuek mobilizazio eguna deitu dute gaurko. Kirolei dagokionez, eslanumeko munduko txapelketa dugu gaur Australian, zenbait Euskal Herritar ari dira bertan parte hartzen, eta zestapuntan Durangoko txapelketaren aurkezpena izango dugu. 10etan Jarrialailik denboraldi berriko lehen puntuagarria dena. Kulturan azken kontu bat, Josu Goikoetxearen Lakio liburuaren aurkezpena izango da 10:30 Elkar Donostian. Hauesek gaur izango ditugunak Pegi. Guzti hauekin galtzen gara. Eskerrik asko, Salva. Ero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik?
Besterik gabe, Pegi, informazio berririk ez dago, baina gogora ekarri beharko gu, duela minutu batzuk mantentzen zirela Bilbo handian, aipatutako autopilaketak zehatzago, Bilbo handian, Barakaldon, Leioan eta Galdakon ere. Seguraldiari dagokenez esango dugu Euskal Herriako hiriburuetan temperatura freskoa dugula une honetan, bereziki Gasteizen 6 gradu besterik ez, bertan Lanbroa ere badaukagu, ordu honetan Iruñan berriz 10 gradu, 12 gradu Ipar Euskal Herriko hiru hiriburuetan eta 13 gradu Donostia ala Bilbon. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Eguraldi egonkor eta eguzkitsuarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Bizpartean behelaino pixka bat agertuko zaigu barnealdeko bailaretan, baina atzokoarekin alderatuz gaurkoan gutxiago iraungo du eta eguzkiak azkar batean xurgatuko du eta behin behelainoa xurgatu ostean eguraldi eguzkitsua geratuko zaigu. Arratsalde partean antzeko joera errepikatuko da, zeruan urdina nagusi izango da, nahiz eta tarteka goi-hodei pixka batzuk agertu. Azken orduetan goi-hodeiak ugarituko dira, zerua estaliago geratuko da, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Haizea goizean aldakorantzean ibiliko da, baina beti ere hego ukitu batekin, arratsaldean iparraldera egingo du, baina indar handirik gabe ibiliko da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 5 eta 13 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak aldiz gora egingo dute eta gorakada nabarmena izango bereziki Kantauriar isurialdean. Bertan, 20 eta 26 gradu bitartean errendituko dira maksimoak, hego isurialdean aldiz, 23 eta 25 gradu bitartean. Gaurkoan temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki mendebaldean. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Bat gato zure irrika zuri gorriarekin, eta San Mamesen atletik anima dezazun, gure tranbiaren eta metroko 3. linearen zerbitzuak eskaintzen dizkizugu. Ordutegiak web orrian eta aplikazioan dituzu eskura. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2etan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9 eta 9 hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tartean, baina aldu zaigu ere, gure eguneko gonbidatua hain zuzen, Gipuzkoako politika orokorreko eztabaidaren erdibidean gaudela esango dugu, hain zuzen pasaden astean eztabaidarako tartea gontzen eta heldu den astean bilkura horretako erresoluzioak ere bozkatuko dira, jakin nahi dugu, nolako
kontuak aipatu ziren osoko bilkura horretan, eta baita Gipuzkoako gaurkotasunaren errepaso egin, zergaitik ez. Eta horretarako, gurekin da, Maialen Iriarte, EH Bilduren bozeramalea, Gipuzkoako batzar nagusietan, egunon? Egunon, eta mila esker gonbidatzeagatik. Bueno, jakine dugu, ea nolako ahoz zaporearekin amaitu den osoko bilkuraren lehenbiziko zati hau? Begira, legealdiak bere erdia egin du, eta guk igertzen duguna da, Gipuzkoak ez duela dituen gaitasunen arabera aurrera egin, ezta? Gipuzkoa dago, Nafarroa, Lapurdi, Bizkaia, Araba, bueltan dituela, eta bere egoera sozioekonomikoagatik, bere baliabidegatik, bere eragileek egiten duten lanagatik, euskararen egoeragatik, izan daiteke abagun guardian dagoen lurralde bat, eta Euskal Herriko gainantzeko ere bultzada eman diezaiekena, ezta? Eta iruditzen zaigu foru gobernutik ez dela egiten ari behar beste abanguardia hori mantentzeko. Gaur egun sekulako erronkak dauzkagu bai Gipuzkoan eta bai Euskal Herri guztian, erronka globalak direnak. Uste dut momentu oso konplexu bat bizi dugula aldagai ezberdinek ongi adirazten dutena eta ongi markatzen dutena zergatik, eta ezin dela egin politika bat nolabait esateko momentuari bakarrik erantzuteko, partxeak bakarrik jantziz egoera global horrek irentsi egin gaitzakeelako, eta iruditzen zait askoz ere politika publiko ambiziosoagoak, eraldatzaileagoak egin behar direla gaur egun aurrez aurre ditugun erronkei erantzuteko. Hain zure zen eztabaidan ere, erabili zenuen areazko erlojuaren metafora. Ez dakit, zentzu horretan ikusita, egin behar guzti horiek, ze egoeretan dagoen Gipuzkoa, aukera badela, pixkatez baian egotea, ez dakit, frustrazioa sentitzen duzu jakinikan, batzar nagusietan EH Bildu lehenbiziko indarra dela, eta hor pixka bat akuluarekin ibili behar horretaz? Nik frustrazioa sentitzen dut batez ere ez delako nahikoa egiten Gipuzkoako herritarren alde egin zitekeenaren tamainan. Eta alderdi sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak osatzen duten bikote horrek, eta beraiei ere hala esan nien, ezakit gobernua ere osatzen duten, batak bere alorrari begiratzen diolako eta bere alorrei begiratzen dielako, besteak berari dagozkionei begiratzen dielako, eta beraien arteko kalapitak ere badituztelako, iruditzen zait komenientziako elkartasun bat egin dutela. Komenientziako elkartasun bat gobernatzen jarraitzeko eta gauzak egin ahal izateko aritmetikan lurralde honetan gutxiengoan dagoen Partido Popularra sartuz, ezta? Eta iruditzen zait, hori oso frustrantea dela, ezin dela esan oso abertzalea naiz eta asko maite dut herri hau maite ez duen edo hizkuntzaren aurka dagoen, edo politika xenofoboak egiten dituen alderdi politiko bat, aritmetika horren erdira ekarriz, ezta? Eta uste dut, askoz ere aurrera urratsa handiagoak egin genitzakeela. Uste dut dela gobernu bat hori komenientziaz eta norabiderik ez duena. Eta norabiderik ez duena esaten dudanean, esan nahi dut berdin zaiolako batzurekin edo besteekin egin akordioak. Eta nik ulertzen dut rotonda bat egiteko edo autobus parada bat egiteko akordioak batzurekin edo besterekin egitea. Baina lurralde honentzako eta herri honentzako estrukturalak diren hainbat kontutan akordioak egiteko, demagun aurrekontuetan egiteko, edo demagun politika fiskalean egiteko, iruditzen zait norabidea oso argi eduki behar dela. Eta bestela geratzen zerala hor zentroan, bueltaka, ez atzera eta ez aurrera. Eta aurrera ez badugu egiten, atzera egiten dugula. Aurrekontuak izan ziren, baita ere eztabaidaren atariko aipagaia. Negoziaketarako prestutasuna adierazi da, EAJak dio berriz 10 alditan ezezkoa eman duela EH Bilduk, edota konfiantza falta ere badagoela. Nolako da, gaur egun EH Bildu eta EAJaren arteko konfiantza giro hori? Begira, Eusko Alderdi Jeltzaleak badaki Euskal Herria Bildu akordioetan egongo dela, mai gainean daudenak edukiak balin badira eta edukioiek herritarrei mesede egingo badie. Edozein kasutan iaz egin genuen bezala aurten ere proposamen globala egingo diegu EAJari eta Eusko Alderdi Sozialistari
herri honetako zati honetako, hau da Araba Bizkaia eta Gipuzkoako erakunde nagusietarako, bai legebiltzarrerako, baita 3 aldundietarako ere. Proposamen global bat iruditzen zaigulako egun ditugun erronkek beste ikuspegi global batetik aztertu behar direla, era efizienteagoan, era eraginkorragoan aurrera egiteko, eta bakoitzak dituen eskumenak errespetatuta ere askoz ere hobeto erantzun ahal izango diegula begirada horrekin eta ikuspegi global horrekin. Dagoeneko, bai Eusko Alderdi Jeltzaleari eta baita Alderdi Sozialistari ere gutun bana bidali diegu proposamen hau berretsiz. Konbentzituta gaudelako gaur egun bizi dugun momentu konplexu honetan, eta momentu konplexu hori guk marrazten dugu, bospasei hildo kontutan izan da, ezta? Batetik demografiaren beheraldia, azken 50 urteetako jaiotze tasa txikiena dago Gipuzkoan. Bestalde batetik oso aurre ikusita zegoen gizartearen zahartzea. Migrazioak ezin ditugu begiratu bakarrik sarri askotan begiratzen ditugun ikuspegi merkantilista batetik, hau da behar ditugu, langileak behar ditugu, herri hau eraikitzen lagunduko digutenak, hori ere egia da, baina era berean egin beharko dugun azterketa da nola integratuko ditugun egoki komunitate honetan izango ditugun erkide berriak. Begiratu behar diogu gure ekonomiari eta gure ekonomiaren motorra izan den industriari eta ditu nahultasunei momentu honetan baditu, eta inteligentzia artifizialak eta gainerakoek ekarriko dizkiguten mundu aldaketei ere begiratu beharko diogu, eta ala beharrez krisi klimatikoak aurrez aurre jartzen dizkigun erronkei. Ez da, nik uste dut bosei erronka horiek egiten dutela konplexu momentu honetan bizi dugun egoera, eta konplexutasun horri begiratuta egin behar ditugun politika publikoak ez dira orain arte egin ditugunak, kapazak izan behar dugu eraldatzeko, eta gainera eraldatzea aparte herritarrak, gizarteragileak beste era batera engaiatzeko erronka hoien aurrean. Iruditzen zaidalako batetik askoz ere gobernantza demokratikoagoa dela, baina baita bestetik ere ditugun erronka hoien aurrean ezinbestekoa izango dela horien guztien parte hartzea, ezinbestekoa izango dela. Uste dut herritar bakoitzak beti esaten dut hau, baina alasin etxitan nago. Dagoen tokitik egunero eraikitzen duela herri hau, eta dagoen tokitik dela protagonista herri hau eraikitzeko garaian. Eta eraldaketa horiek egin behar diren garaian eta politika publiko horiek diseinatu behar diren garaian ere erdigunean egon behar dutela. Eta gutun horiek bidalita, ezakit erantzunik egon da, lehen bilerarik egon da, edo? Gutunek horiek bidalita daude, guk iaz nahiko argi esan genuen guk egindako planteamentu global hori iruditzen zitzaigula ezinbestekoa zela, eta iaz egin, baina datozen urteetarako ere oso baliagarria izango zela, esan da bezala dauzkagun erronkak ez direlako nola nahikoak, eta erantzun baten zain gaude. Horrek badauka beste deribada bat gainera, izan ere legebiltzarrean Eusko Jaurlaritzak adibidez badauka nahikoa gehiengoa, ez da, baina ez Araban eta ez Gipuzkoan ez daukaten nahiko gehiengorik, eta uste dugu herritarrak askoz ere herritar kopuru askoz ere handiagoa batuko lukeen akordioak egin genitzakela, akordio global batean egonda, eta Euskal Herria Bildu ere akordioetan egonda. Gu arduratuta gaude, besteak beste, ikusten dugulako bai Eusko Jaurlaritzatik eta baita Gipuzkoako Diputaziotik eskua berdin luzatzen zaiola Euskal Herria Bilduri edo Partido Popularrari. Eta lehen esan dizkizudan arrazoiengatik, ez politiken norabideagatik, ez da gauza bera bati edo besteari eskua luzatzea, besteak beste proiektu erabat antagonikoak garelako. Eta proiektu antagonikoak garenez, aurrekontu batzuen norabidea, aurrekontu batzuk ez da bakarrik ze lau gauza 5, 17 egingo ditugun baizik, eta ze norabide hartuko duten politika publiko horiek. Orduan ikuste dut estrukturalak diren gauzetan ezinbestekoa dela argi edukitzea nor nahi dezun bidelagun izatea. Euskal Herria Bildu bidelagun izango da gaur egun herritarrek dituzten arazoei erantzungo dieten aurrekontuak mahai gainean balin badaude, etxe bizitza mahai gainean balin badago, zaintza mahai gainean balin badago, gazteek beraien bizitza proiektuak aurrera eramateko jarri daitezken bideak mahai gainean balin badaude, berdintasunaren aldeko urratsak emateko estrukturalki behar diren aldaketak egiteko norabideak mahai gainean balin badaude. Hau da, guk gure hitza zor diegu
bozka eman zigutenei, baina oroar herritar guztiei. Gu herritar guztiei zor gatzaizkie, eta herritar hoien mesedetan eta herritar hoien kezkei erantzuteko gaude hemen, eta horretan egongo gara. Orduan uste dut garrantzitsua dela aukeratzea norekin egin nahi duzun bidea. Aparte utzita, zer nolako anomalia dan, ez da, gaur egun Partido Popularrarekin Alderdi Sozialista adibidez, ikusten badezu Espainian, etengabe zer nolako borroka latz eta gordinean dabilen, eta hemengo anomalia hau onartzea besterik gabe, ez da. Anomalia horrek nik uste dut desafekzioa ere sortzen duela, hemen A esan eta B esaten balin badezu, horrek desafekzio bat ere sortzen duelako. Hain zuzen, iaz, esaterako aurrekontuen eztabaidan elementu gakoa izan zen, zaintza, eta propioki iragarri du Foru Aldundiak zaintza enpresa publikoa sortuko duela. Zer iruditzen zaio EH Bilduri proposamen hau? Batetik esango dizut politika generaleko plenuan bertan jakin genuela, eta ez dugula ezagutzen enpresa horren letra txikia, ez dakigula zeintzuk izango diren hain zuzen ere xehetasunak, eta xehetasun horiek jakin gabe izan daiteke iragarpen efektista bat, edo izan daiteke bere bidea egin dezakeen proiektu bat ere, ez da, udalek ere ez daukate honen berri, eta nik uste dut zaintzak udalak, diputazioa eta besterakunde batzuk barne biltzen dituen neurrian guztiek jakin behar luketela zertaz ari garen, ez da? Baina batez ere nik plenu horretan bertan galdera batzuk egin dizkion diputatu nagusia den Eider Mendozari, ez da? Besteak beste, kenduko dugu zaintzak privatizatzeko bidea orain arte dagoen bezala ekuaziotik, edo ez dugu kenduko. Emango ditugu urratsak jakinda zaintza Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gure legearen arabera eskubide bat dela, kopagoan aurrera urratsak emango ditugu alik eta jende gehienak alik eta gutxion ordaindu ahal izan dezan bide bat egin dezagun. Etxez etxeko zaintzaren inguruan etxe egingo balin bada, etxez etxe egiten dan horretan bertan dauden langileek izango dituzte lan baldintza duinak, edo lan baldintza horiek era lausoan begiratuko ditugu, eta etxez etxeko zainketa horrek izango ditu baliabideak etxetik kanpora egingo balitz bezala egiteko. Askotan hitz egiten dugu zaintza sistema eraldatzeaz, zaintza sistema komunitarioaz, eta badaukat errezeloa askotan esaten diran gauza hoiek esaten direla, baina esatearen indarrez ustu egiten direla kontzeptu hoiek. Eta zaintzak izan behar du publikoa, eta zaintzak izan behar du unibertsala, eta zaintzak izan behar du komunitateak dituen beharren araberakoa. Baina komunitario hitzak ezin du aitzakia izan administrazioek zaintza hoiek era egokian ez ebazteko. Eta nik uste dut hor terminoak ongi aklaratu behar direla, eta aklaratu behar dela nola nahi dugun zainduak izan, jakinda zahartzen ari zen eta zahartzen ari den, eta orain nik ere zahartuko den jendarte baten aurrean gaudela. Ze erantzun emango ditugun. Uste dut hoiek guztiak erantzun beharrezkoak direla, gero enpresa horrek izango duen bidea egokia izango den ala ez jakiteko, eta esaten dizudan bezala letra txikia ez dugu ezagutzen. Bestalde, eztabaidan ere KAF enpresa ipagai izan zen, diputatu nagusiak esan zuen Jerusalengo kontratua bertan bera uzteak enpresaren itxera suposa dezakela. Ez dakit bat egiten duzu honekin, edo ez dakit honi buruzko ezagutzarik baduzu? Israel eta Palestinen arteko egoeraren inguruan hizketan hasteko lehenik hasi nahi nuke azkenekotik, ezta? Eta Israelen indarrek baitu dituzten flotiletako kide horiek gogoratuz eta haien baiketa arbuiatuz eta lehenbailen aske utzi ditzatela esanez. Eta, kide hoiei elkartasuna erakusteaz batera, nik lehen lerroan jarri nahi nituzke herritarrak eta euskal herritarrak ere bai iruditzen zaidalako genozidio horren aurrean, bai Espainiako bueltan, baita Donostiako zinemaldian ere, sekulako indarra erakutsi dutelako, eta sekulako modua genozidio horren aurka egiteko.
Donostian bizi den palestinar baten hitzak ekarriko ditut onera, hain zuzen ere zinemaldiaren baitan egin zen mobilizazio batean berak esandakoak, ezta? Ez gelditu, ez nekatu, ez zaztu, ez gaitzazue abandonatu, gure esperantza zerate zioen, ezta? Eta nik uste dut zentzu horretan lehen mailan jarri behar dela herri honek egin duena. Kafi dagokionez, uste dut bere langileak ere badirela. KAF dala bere zuzendaritza eta bere langile guziak, milaka langile. Eta langile horiek oso argi esan diotela zuzendaritzari zein uste duen dela bidea. Gu oso kritikoak gera KAF Israelen eta Jerusalenen egiten ari den bideaz. Eta uste duguna da, KAFek berriz ere hausnartu egin behar duela, zer daukan, zer egin dezaken, zer dan eskuartean daukana, genozidio hori gelditzeko eta genozidio hori aurre egiteko. Berriz ere hausnartu behar duela, bere langileak, bere milaka langileek, KAF ere badiren milaka langile horiek esan dioten bezala. Bestalde, bolo-bolo dabilere, estatusaren inguruko eztabaida, baina honezakit ere, eztabaida hau herrialdetara heltzen ote den, ikusita foru aldundiek badutela, eskuduntza, erabakitzeko ahalmen ezberdinak dauzkatela, ez dakit, instituzio hauetarako, aldundietarako, nolako berrikuntzak jaso beharko lituzke estatu berriak? Estatus berriak? Bai. Nik uste dut estatus berriak dagoeneko bere garaian adostu genituen oinarri eta printzipioetan jasotzen dituela hain zuzen ere herri honentzako eta lurralde guztientzako ildo nagusiak. Eta bertan aldarrikatzen da eta uste dut oso baliogarria dela gaur ere herri hau nazio bat dela, nazio bat den heinean erabakitzeko eskubidea duela bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea dela. Hori oso garrantzitsua da, hain zuzen ere ditugun erronken aurrean erraminta asko falta baitzaizkigu eta erraminta horien jabe izan behar baitugu eta erraminta horiek aipatzen ditudanean oinarri eta printzipio horietan ere esaten da botere funts handiagoa behar dugula, izandako botere funts hori gainera urratzen joan da urte hauetan guztietan eta beste harreman bat behar dugula Espainiako estatuarekin. Momentuz beste harreman bat, berdinetik berdinerakoa, eta gainera arazoak ebazteko arbitroa, ez dila izan gaur arte bezala auzitegi konstituzionala baizik eta izan dadila bi aldeak era berdinean baloratuko dituen nolabaiteko arbitro bat, ezta. Zentzu horretan Gipuzkoan nik uste dut batzar nagusietan bertan aldarrikatu izan dugula, behar dugula beste gobernatzeko modu bat, behar dugula beste harreman bat Espainiako estatuarekin herri baten zati garen heinean gure hizkuntza, gure beharrak eta herritarren beharrak babesteko erramintak behar ditugula eta Gipuzkoa beste hainbat gaietan aintzindaria dan bezala uste dut aintzindari izaten jarraituko duela herri honek behar duen estatus horren bultzatzaile lana egiten. Eztabaidara bueltatuz, abiadura handiko trenare, aipageietako bat izan zen, hau ere pasaden udan, eztabaida gai izan zen, eta hor gogoan dugu, hor Mendozak Santan hori bilera eskatu ziola, hau Gipuzkoarra izan arren ere berandu eskaini zion bilera, berritasun handirikan ez da, Ezkio itsaso, Gipuzkoa, ez dakit, pototxonekin, Gipuzkoak edo Euskal Herriak berak ez du erreparazio moral bat merezi beste urteren ostean, eta EH Bilduk zer egingo du, ardura guzti horiek zuzentzeko edo? Begira, nik lehenengo gauza esango nukena da, momentu honetan, oraindik ere, ez jakitea, abiadura handiko trena nondik pasako den, dela herri honi egiten zaion burla bat, eta dela gestio oso txar baten erakuslea. Ez dakigun nondik pasako dan, esan zigutenean 2010erako edo espazegoen martxan herri honi kalapita izugarriak ekertatuko zitzaizkiola. Eta gaur egun oraindik ere ez dakigun nondik pasako dan. Ezkion eginda estazio bat, bukatu ez dana,
bukatu eztan ez kalte ordainak ordaindu behar izan direna, trenak ezin du zuzenean pasa, maniobra bat egin behar du aurrera jarraitzeko, dirua xautu da hemenetan, eta gainera honetaz aparte ikusi dugu, nik espektakulo bezala definituko nuken zerbait, ezta? Sozioen artean hau da EAJ eta Eusko eta Alderdi Sozialista elkarren artean mokoka, baina ez bakarrik, baizik eta EAJ-ko Gipuzkoarrak, Arabako Gipuzkoarren aurka mokoka, PSeko Arabarrak Gipuzkoakoen aurka mokoka, haiek suabeago agian, beraz, hau zer da 20 urte eta gero, hau zer da. Erreparazio morala baino gehiago babestu ditzagun ditugun erronken aurrean herritarrak. Eta momentu honetan krisi klimatiko, krisi ekosozial baten aurrean gure mugikortasun ereduak aldaketa handi bat behar duenean ikuspegi askotatik egin dezagun tren sozial bat. Askotan esaten didate inguruan zer esan nahi dudan tren soziala esaten dudenean, bateren bat herritarrentzat izango dana, herritarrak puntu batetik bestera lehenbailen emango dituena eta erraztasunak emango dizkiana bere kotxeak alde batera uzteko. Uste dut garraio publikoaren inguruan ere urratsa handiak eman behar direla arlo askotan, eta tren honek egin dezakeen honena dagoeneko puntu hontara iritsi garenean da herritarrentzat baliogarria izan daiteken tren bat izatea, eta ez leku batetik edo hiriburu batetik bestera bakarrik eramango gaituena. Iruditzen zait dala azkeneko urtetan egin den gestioaren erakusle oso argi bat abiadura handiko trenarena, eta da txapuza bat, eta asko sentitzen dudan txapuza bat. Aldeko izan proiektuarekin edo kontrako izan proiektuarekin ez da onargarria tren honekin eta tren honen inguruan gertatzen ari denarekin. Azkenik ere aipatu nahi dugu, udalak finantzatzeko foru funtsa, 3,36 edo 22 milioi euroko murrizketa egontzen, honetaz ere kexatu zen EH Bildu, eta jakin dugu urteak aurrera eginala, ea murrizketa hori nabaritu den, eta ea Gipuzkoako alkate ezberdinek zuengana jo duten, honi buruz zerbait aipatuz? Begira, udalak dira herritarrengandik gertu-gertuen dauden erakundeak, eta zentzu horretan gauza askori erantzun behar diete, bai zaintza beharrei eta bai beste hainbat beharrei, eta zentzu horretan uste dut udalak ondo finantziatuta egon behar duten erakundeak direla, eta murrizketek eragiten die udale, baino eragiten die zalantzari gabe herritarrei, ezta. Horregatik guk lan handia egin genuen, eta adostasunetara ere iritsi ginen, fiskalidade justu eta progresiboago bat nahi genuela esan genuenean, eta martxan jarri genuenean ponentzia bat beste inungo lurraldetan jarri ez dena, eta hau azpimarratu egin nahi dut, zegero erabakia harmonizatua hartu omen da, baina besteek ez dute hausnarketa hau egin gaur egun, 21. mendearen lehenengo laurdena gainditu dugunean zer nolako fiskalitatea behar dugun hausnartzeko, eta Gipuzkoan hori egintzan, eta gainera adostasun batetara iritsi ginean Euskal Herria Bildu, Euskal Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, eta gero uztailean posible izan zen adostasun hori eten egin zen irailean, eta etorri zitzaizkigun nolabaiteko petatxo batzukin, baina ez diotenak erantzuten strukturalki sistema fiskal batek eman behar dituen erantzunak bideratuko dituen aldaketa bati, ezta. Aurreikuspenez lan egin ezkero, jakin behar dugu ditugun erronken aurrean diru gehiago beharko dugula. Eta orain gaur egun langileak direla aberastasunaren banatketa handiena egiten dutenak. Eta orduan hor urratsak eman behar dira, hain zuzen ere, bai udalek eta bai ditugun erronkak posible izan daitezen aurrera eman ahal izan ditzagun. Dirua ez da finitoa. Diruak muga bat badauka. Baina herri honek aberastasuna sortzen du. Lurralde honek aberastasuna sortzen du. Eta asmatzeko moduan egon ginen aberastasun hori nola jaso eta nola banatu. Eta hor, beste autu batzuk hartu ziren, orain arte bezala jarraitzeko gutxi asko.
Guzti hauekin gelditzen gara Maialen Iriarte EH Bilduko ereduna Gipuzkoako batzar nagusietan. Eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia Leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 10:25 gutxi, Maialen Iriarte agurtu berri dugu eta nabarmenduko ditugu elkarrizketan aipatutako hainbat elementu, besteak beste aurrekontuen prozesuari dagokionez, xetasun esanguratsua edo, behintzat bada, prozesua edo EH Bilduk hasi asmo duela, gutun bat helarazi diela esan digu Maialen Iriartek 5 hildo ezberdinekin eta hori bai akordio globala, modu global batean proposatu dutela, bai legebiltzarrerako, bai Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako, eta pixkat ez dakit, agian ikus dezakegu, hemen botere oreka guzti hoietan, noski, legebiltzarrean, PSE ala Euskal Alderdi Jeltzaleak gehiengoa badute EAEko aurrekontuak adostu ahal izateko, baina bestela ere Araban eta Gipuzkoan exekutiboek laguntza behar dute. Ez dakit pixkat ere tratu moduan ikusten duzue, batean babestu eta bestean ere elementu berriak sartu, testu inguru honetan kokatuko zenukete akordio global guzti hauek. Josu, zurekin hasiko gara orain. Nik uste dut, Maialen Iriartek esan duenarekin, baieztatzen dela, iaz EH Bilduk hartu zuen bide hori, hau da, proposamen global bat osatzearena, eta nolabait, lau gobernu horiei, negoziak eta paralelo batzuen bitartez behintzat, norabide berean jorratzeko asmo bat, ez? Ikusi genuen, iaz zein izan zen horren emaitza, ez? Egia da, nolabait EH Bildu gobernu, zango nuke guztien, edo ia guztien, ez lehentasuneko bazkide posible gisa aurkeztu zela aurrekontu negoziazio horietan, baina emaitza izan zen, Araban eta Bizkaian abstentzioa, eta legebiltzarrean eta Gipuzkoan esesko bat, ezta? Ikusiko dugu oraingoan zer gertatzen den, ezta? Hau da, egia da, proposamen global horren barruan, ez, erakunde guztietara egiten direla proposamenak, ez, baina erakunde bakoitzak, Pellizuk esan bezala, bere aritmetika duela, bere zenbakia ditu, bere gehiengoak ditu, eta horrek baldintzatzen duela hainbatean gertatu daitekeena, ezta? Agerikoa da hortik hasita, ez? Nolabait Bizkaian eta Eusko Legebiltzarrean gehiengo osoak dituzte, eta hor nik uste, ikusiko dugu, ez? Gero ere beste elementu bat kontuan izan beharko da, hauteskundeak gero eta gertuago dituela, ez? Eta 2027an espero ditugu, urruti daudela ematen du, baina datorren urtea ja da segurazki haiei begira jartzeko urtea izango da, ez? Eta horrek ere baldintzatzen du hilabete hauetan, eta batez ere urtearen amaieran, hurrengoaren hasieran gertatu daitekeena, ezta? Hortik aurrera, iaz ikusi genuen. Araban eta Gasteizen, ez? Ikusten da posibleago dela akordiotara iristea, ez? PSE eta EAJaren gobernuen eta EH Bilduren artean, baina uste Gipuzkoak baduela beste berezitasun bat, eta hori da hegemonia jokoan dagoela, ez? Interkorrelazioa ezberdina dela, ez? EH Bilduren indarra da, aurrera begira, ez, aipatzen dugun hauteskunde berri horiei begira, nolabait posizioa finkatzerako, ez, eta gobernu alternatiba gisa aurkezteko, horrek ere badu eragina, ez, halako negoziazioetan, ez, eta horregatik segurazki konplexuenak edo akordia lortzeko saienak Gipuzkoako aurrekontuak dira. Maialen?
Biteke ez, baina nik uste dut azkenen, naiz eta EH Bildu lehen indarra izan Gipuzkoan, bai EAJak eta baita ere PSEek oso eroso sentitzen direla adibidez PPrekin adosten eta gauzak adosten, ez? Eta nik ezakit, bueno, behar bada Madriletik arraro xamar ikusten dute, bueno, PSE eta PP elkarrekin gauza garrantzitsuak adostea, aurrekontu batzuk adibidez, baina horrela nik uste dut oso eroso sentitzen direla, eta Maialen Iriartek aipatu duen moduan, ez da berdina, ez dakit zebrabide bat adostea, edo autobus bat adostea, edo gauza estrukturalak, ez? Eta horrek erakusten dau zen norabidean dagoen, naiz eta hemen kapasitatea euki, EH Bilduk eta EAJaren arteko, gobernu bat osatzeko, edo behintzat aurrekontu batzuk aurrera ateratzeko, nik uste dut azkenen, ez direla bere burutan edo horrela eroso sentitzen, eta azkenen nik uste dut bai Eider Mendozak aipatu duen moduan, alde batera utziko duela EH Bilduk, eta azkenean berriz PPrekin aurrekontuak aurrera aterako dituztela. Amarrako igutxi dira, eta espero gabeko azken kontu bat aipatu beharra dizuet, bereziki jakinarazteko, besterik ez entzulei ere. EITBek dirudienez, orain une honetan lerroburu gisa ikus dezakeguna da, Eneko Goiak Donostiako alkatetza utziko duela diote, ez dakigu beste zer, hemen telebistan irakurri dezakeguna dau besterik ez, baina gure lankidei jakinarazi diegu, honi buruz ere begiratu dezatela, nondik norakoa den albiste hau, baina, berria esanguratsua behintzat. Eta itzulita gure analisi Maira eta Maialen Iriarterekin izan berri dugun elkarrizketara bestelako elementu bat ere, esanguratsua badena ere, bada, abiadura handiko trenarena. Esan du Maialen Iriartek propioki, herri honi egin zaion burla bat dela, gaur egun bizi den egoera, eta ez dakit, Iriarteren hitzak esan da, bai alde edo bai kontra egonda ere, ez dakit, proiektuaren alde ere badena ere, triste egon beharko du, ez dagoelako estrenikan ez ezer, Maialen? Hori da, ez? Nik uste dut azkenen, ez jakitea, ez nondik pasako den, ez noiz helduko den, herri honetako ez da bakarrik burla bat, baizik eta errespetu falta izugarria, ez? Eta azkenen, erakutsi dute, naiz eta igual borondatea egon, HTA izateko, HTaren alde daudenak, ez direla, elkarrekin ados jartzen, eta baita ere, baita kide edo alderdi bakoitzeko kideak direnak, adibidez EAJko Araba eta EAJko Gipuzkoa ez da bat ere edo akordio batera heltzen, berdin gertatzen da alderdi sozialistarekin, ez? Araban gauza bat esaten da, Madrilen beste bat eta Gipuzkoan beste bat ezberdina, eta nik uste dut azkenen euren lana ez dakitela egiten eta ez dutela egiten, ez? Ez ekonomikoki eta ez da politikoki ere. HTaren inguruan nik ez dakite, orain gauza asko esaten da, kritikak azkenengo hamarkadetan etorri dira, baina etorkizuneko proiektu moduan ikusten edo ikusteko denbora heltzen danean ere, txantxa moduko bat ikusiko dugu, ez? Eta etorkizunean ze motatako trena izango dugun oraindik ez dakigu, Maialen Iriartek aipatu du, ez? Ez dakigu hiriburuetako bakarrik hortik pasako dela, herritarrek trena erabiltzeko gaitasuna edukiko duguna, edo bakarrik turismoa edo negoziotarako tren bat izango den. Nik uste dut azkenen, euren kalterako egiten ari direla ere, ze horrelako proiektu bat oraindik ez zehaztea hainbeste urte pasata gero, azkenen eragiten duena da herriak nahi ez izatea. Josu? Hor kontuan izan behar da, lotunearen inguruan interes ekonomiko handiak daudela jokoan, ez da? Gipuzkoatik edo Arabatik egiten den, horrek badu eragin ekonomiko bat lurraldeetan, eta noski gobernu bakoitzak, foru aldundi bakoitzak berearen alde egiten du, eragarri batean, ez da? Baina, aipatzen zenuten bidetik, ezin dena ulertu da, hainbeste, batez ere, azkenengo hilabetetan gertatzen ari den eztabaida honen guztia dut, hainbeste denbora igarotzen ari dela,
ez dagoela erantzunik, ez? Egia da, Euskal Erakundetik Madrilera begiratzen dela, ez? Eta Madrildik ere iristen diren mezuak ez direla oso garbiak, badirudi Gasteizen aldeko jarrera bat badagoela, baina bueno, gero Jaurlaritzaren erantzun baten ondorioz adierazten da ez dagoela oso garbi. Claro, horrek bai atxeteren alde edo kontra egon, nolabaiteko ziurgabetasun egoera orokor bat adierazten du, ez? Eta noski horrek era berean oraindik eta gehiago indartzen du, ez? Alderdietan eta alderdien barruan egon daitezkeen gatazka horiek, ez? Bakoitza bere interesen mesedetan. Eta atxetarekin lotuta, ez bakarrik, ez, zertarako izango den, Araba, Donostia, Gasteiz eta Bilbo lotzeko edo herriak lotzeko izango den, baizik eta gero kontuan izan behar da, honek zuen beste helburuetako bat zela, Europarantz, ez, iparralderantzerako bidea ere hartzea, ez, eta hor dakiguna da, iparraldeko lotune hori behintzat, iristen bada, hemendikan epe luzera iritsiko dela, ez? Epe motzean behintzat Frantziak ez dulako horretarako asmorik, beraz, helburuetako bat ere behintzat hankamotz geratuko da, ez da ikusiko dugu gainerakoak, nondikan joango diren, ez? Baina ez du itxura honik oraindik behintzat. Goizeko 10:00 gutxi direla, lehen aipatu berri dugu, Eneko Goiaren azken orduko hori, alkatetza utziko du, ez da berriro aurkeztuko hauteskundetara, Egoi Belategi, egunon, zer gehiago dakigu honi buruz? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, EITB aurratutakoa da guk ere dakiguna, zuk esan bezala, Eneko Goiek Donostiako alkate izatari utziko diola goizeko 11:00 dituta dago agerraldi bat, bertan antza denez Goiak berak azalduko du zer dela eta hartu duen erabaki garrantzitsu hau. Baita ere, aipatzea momentuz ez dela ezer argitu, ez da ezer baieztatu, baina EITBek berak bere ordezko izan daitekenaren izena aipatu du jada. Jon Insaust izango litzateke, gaur-gaurko alkate orde eta kultura, kirol eta turismo zinegotzi denak. Eneko Goiaren ibilbidearen inguruan, hitz egingo dugu dezente datozen saioetan, baina gogora ekartzea 2011an izan zela lehen aldiz alkategai EAJaren izenean, ordukoan 6 zinegotzirekin ez zuen lortu alkatetzara heltzea, bildu izan zen ordukoan, Juan Carlos Izagirrerekin, 4 urte beranduago hori bai Donostiako alkate izatera heldu zen. Baitere, esatea hurrengo hauteskundetan, boterea are eta gehiago handitu zuela, baina azken hauteskundetan 2023ko hauteskunde horietan, naiz eta alkatetzari eutsi, bidean botere desente galdu zuela Eneko Goiak. Hortxe, azken orduko freskoa, honi buruzko erreakzio bat ere eskatu behar dizuet. Josu, zurekin hasiko gara. Sorpresaz, oraintxe egia esan ez, azken orduko hau, ez da? Egian ikuste dut ez, imaginatu genezaken zerbait dela, egian ez, urrengo hauteskundetara ez zela aurkeztuko, baina nik behintzat ez nuen espero, ez, legealdi justu erdialdean gauden honetan, bere kargoa ustea ez ikusiko dugu, zer arrazoi ematen dituen, eta zer egon daiteken horren atzean, ez, arrazoi pertsonalak dauden, politikoa dauden, edo zer dagoen. Maialen? Iala da, ez? 10 urte egon da Goia alkate modun, eta egia da, eta justo EITBren fokusarekin lotzeko, egia da, bere ezagutza oso handia izan dela, ez? 89% ezagutzen dau, eta naiz eta hain ezaguna izan, ez 4,5 nota ataratzen dago, ez da gain inditzen. Nik uste dut azkenen ez dakit erabakia pertsonala izango den ala politikoa, baina egia da, bai Donostiarrek eta baita Gipuzkoarrek ere ez dutela begionez ikusten hainbat, Goiaren hainbat gauza edo hainbat neurri, ez? Baliteke hor egotea horrelako ordezkapena hain momentuan eta hain bote prontoan hartzeko erabakia. Intriga betean itxoin beharko dugu goizeko 11 bitarte, baina goiz honetan badaukagu aipatu beharreko beste elementu bat, zehazki egoera ekonomiko larriari aurre egiteko, Ipar Euskal Herriko gure irratia gira komunitatea sortu du, irratiak 40.000 euroko aurrekontuko defizita du, eta egoerari buru egiteko diru bilketa kanpaina eta arpidetza sistemare martxan jarriko dute. Hain zuzen, elkartearen eguneko beharrak garestitzen joan dira, ala nola lansariak
eta honi dagozkion kargak, alokairua, elektrizitatea, telefonia eta material teknikoa, gainera, Ipar Euskal Herriari dagokionez, erronka berri batean ere murgildu da irratia, digitalizazioan, alde batetikan, DAB Plus sistemara ere batu dira, etorkizunerako elementu garrantzitsua izango dena, hau ere Hego Euskal Herrira ere helduko da, eta hain zuzen, aipatu beharko dugu, hau ere bai etorkizunean, baina zehazki, esan dute, gastu gigarriago bat ere dakarrela honek, eta hain zuzen, horren baitan, sortu dute harpidetza sistema, irratiagira izena duena, gure irratiari erreferentzia egiten dio, gi akronimoarekin, eta honela, harpidedunek, nahi adinako harpidetza kuota ordaindu ahal izango dute hilabetero, pixka bat ere, pentsatzen dut zuek ere ezagutuko duzuela errealitate hau, Maialen, zuek ere, eldiario.esen okerrez banago harpidedunak ere badituzue, ezakit, nolakoa da errealitatea hau zuenean? Bai, hori da, ez, eta oindala, sortu zenetik, harpidetzaren sistema, beti egon da eldiario.esen, ez, eta egia da, askotan esaten duguna, harpidetzak eragiten duena da, alde batetik, bai, sozio modukoak izan, ez, eurak parte hartzen dutela, eta gero ere, erantzukizun bat, ez, jendeak ez da ordaindu behar kalitatezko ez den produktu bategatik. Hortaz, nik uste dut, harpidetzaren sistema oso garrantzitsua da, eta gure modutako medioak bizitzeak aseguratzen dau, edo segurtatzen dau, baina egia da, harpidedunek asko eskatzen dutela, eta normala da, ez? Azkenen, euren medioa ere bada, eta askotan hori gertatzen da, ez? Eskatzen dutela, eta guk kasetari modun, egin behar duguna da, euren eskakizunan ahalden neurrian bete eta kalitatezko produktuak beti eskaini. Hain zuzen, honi buruz ere gehiago jakiteko, gurekin daukagu Olatz Idoate, gure irratiko koordinatzailea, egunon? Egunon. Bai. Prentxaurrekoa eskaini zenuten atzokoan, egoera larria dela ere esan duzue. Emango zeniguke egoera horren dimentsioa zein den? Bai, pixka bat atzo aipatu duguna prentsaren aintzinean eta funtsean jendearteari zabaldu nahi girena izan da deiadar bat, egoera ekonomiko larrian baitugu gure irratia momentu honetan, kasik erranen dugu 40.000 euroko estruktural bat baginukela, ari gina tapatzen urte, baina egoera komplikatua heldu zaigu eta arrazoinak ematerakoan anitzak dira, baina bi dira nagusiak, batetik gure diru laguntzak ez direla emendatu, gure diru laguntza botere publikoenak ez direla emendatu, eta gure gastuak bai emendatu direla. Jakin behar da, adibidez, gure irratiaren kasuan, diruztatzearen ehuneko hirula ordena arranen dugu batetik Euskararen erakunde publikotik heldu dela, ikusi dugu eta ikusten dugu egunero zein den Euskararen erakunde publikoaren egoera larria da, hiru funts bat badu Euskararen erakunde publikoak erran dugu hizkuntz politika bat plantan emateko, baina ez du nahikoa, ez du aski Euskalgintzako gehienak, elkarte gehienak, beraz deiadarra jotzen ari dira, berriki Euskal Kultur erakundeak iragarri du 30.000 euroko apaltze bat, ikusi dugu ere elkargoak zaitasuna handiak dituela, diru funtz horren emendatzeko bereziki Frantziar Estatu, departamentu eta eskualdeko ekonomia ez dola ongi, beraz. Aiten hau zuen? Bai, orain bai, eten egin daune bat, ez barkatu latz. Bai. Eta hori erratzen nuen, ez dela etorkizun ertainean, labur ertainean, ez dela ere erranen dut dirufuntz segur bat. Beste dirufuntz importantea da, FSR deitzen duguna, da Fondo Sozial Espezio Radiofonik, hori Frantziako ministeriotik etortzen den dirufuntz bada,
irrati librei doakiona, eta irizpide batzuen arabera banatzen dena, baina diru-funtz hori ere, ikusi dugu joan den urtarrilean, Frantziako legebiltzarrean hautatu edo proposamena egin zelarik, aurrekontuaren proposamena egin zelarik, proposatu zen ere diru-funtz hori tipitzea, apaltzea, eta beraz horrek zuzenki gu jotzen gaitu, eta ikusten dugu ere diru-funtz hori ez dela egonkorra edo epe labur eta ertainan ere aula dela edo arriskuan dela, beraz. Hori da pixka bat gure egoera, batetik ziloa badugula eta bestetik ez dugula ikusten gure erranen dugu botere publikoetatik datorren dirua emendatuko dela ondoko hilabete eta urteetan. Eta hortako deiadarra beraz jendarteri egiten diogu. Erranez, diru hori behar dugula, garrantzia duen gure irratiak gure eremuan, Lapurdiko eremuan, euskarazko irrati bakarra da, Lapurdin osoki euskarazko irrati bakarra da, eta beraz, zeltasun haundian gaude momentu honetan, eta hori da, pixka bat atzo aipatu duguna, horren parean zer egingo dugu, abiatu dugu diru bilketa kanpaina bat, pixka bat hiru ardatzetan kokatuko dena, batetik norbanakoei zuzendua, eta hor hasi gira pixka bat sare sozialetan, gure webgunean ere, gure erratia.eusen ere, diru emaitzak egiteko posibilitateak ematen, egoera esplikatuz eta diru emaitzak emateko posibilitatea ematen, baita ere atera ditugu diptiko batzuk banatuko ditugunak pixka bat ezker eskuin elgarretaratzeak diren lekutan. Beste ardatza da enpresei doakiona, enpresei ere beraz zuzenduko dugu deiadar hori, gainera enpresek inposak ordaintzen bali badituzte, zergak ordaintzen badituzte, zerga horietarik 166 apaltzen aldituzte, hori abanteira da horiendako, eta azkenik herriko etxeendako ere, herriko etxe hainitzek parte hartzen dute, dituztatzen dute partez gure irratia, baina ez denek, eta beraz hoien gana ere joanen gira, saiatzko gira herriko etxe handienek ere pixka bat gehiago ematea, eta atera dugun, edo pentsatzen dugun lema, edo hasteko gure kanpaina honen filosofia da denek pixka bat ematea, aldutena ematea, baina anitzek ematea eta iraunkorki. Eta hortarako ere norbanakoan dako programa bat atera dugu, irratian gira deitzen dena, eta beraz norbanako guztiek komunitate bat sortu nahi dugu gure irratiaren inguruan, eta beraz norbanako guztiek komunitate horretan sartzen alko dira, diru eskaintza bat egiten alko dute, eta gero saiatuko gira, sari batzu eman ditugu, zozketatzen hilabetean behin, pixka bat hori da ideia. Ez dizut denbora gehiago lapurtuko, Olatz, eskerrik asko gurean izateatik goiz honetan. Eskertu egiten ongi. Eta, Josu, harpide dut eta hitz egiten geunden, berrian ere baduzu, berria lagunaren figura, zer esango zen iguke honi buruz? Nik uste dut, elkarrizketan aipatu duen elementuetako batetan nabarmentzearren ez da, eta nik uste dut gurean ere hori indartzea dela ez asmoetako bat ez batetik, noski, ekarpen ekonomikoa daude, eta horrek edabideen biziraupenerako, ezinbesteko oinarrietako badira, baina hori dago aipatzen duna, komunitatea indartzearena, nolabait, edabidearen inguruan komunitate hori eraikitzeko eta mantentzeko eta zabaltzeko gaitasun horrek asko eman dezake, ez bakarrik ekonomikoki baizik eta aurrera egiterakoan edabideek ere ikus dezaten, euren irakurleen, edo euren entzuleen, edo euren ikusleen nahiak edo pixka bat nondik kokatzen diren eta zer gaien inguruan hausnartzeko asmoz diren, zer irakurtzen duten, zer entzuten duten, eta hortikan ere nolabait edabideek ikasten dute, eta ikusi behar dute, norantz bideratu, eta zer eskaini nahi dieten, bere euren irakurleei aurrera begira. 2 minutu besterik ez amaitzeko, goizeko 10 izateko, beraz, hementxen utziko dugu, gaurkoz analisi maila, Maialen Ferreira eta Josu Alberdi. Mila esker, goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko, agur. Arratsaleko 8 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizioan zaude. Arratsaldeon naizuela. Arratsaldeon entzule, ongi etorri naiz irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta.
Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira Naiz irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru. Eta Egoi Belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelenetik ostiralera, arratsaldeko 8:00 aurrera. Naiz irratia. Goizeko 10 dira. Eneko Goia Donostiako alkateak alkatetza utziko du. 10 urtez Donostiako udalaren buru izan ostean. Zaloa Badiola, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleok, Goiak berak emango ditu bere erabakiaren inguruko azalpenak ostegunean 11:00 deitutako prentsaurrekoan, baina badirudi bere ordezkoa Jon Insauste izango dela, gaur egun alkateorde eta kultura, kirol eta turismo zinegotzia dena. Eneko Goia Laso 2015ean iritsi zen alkatetzara, EAJak botoen 29,65 lortu eta PSE-rekin gobernu ituna sinatu ostean. Horri esker alderdi jeltzaleak udala berreskuratu zuen ia 3 hamarkadaren ondoren. Ordutik 3 agintaldi jarraian egin ditu 2019ko eta 2023ko udala hauteskundetan kargua berretsiz, 2 kasuetan ere PSE-rekin eskutik. Eta bestalde apartamendu turistikoen gehienezko iraupena 120 egunetik 90 apalduko da Ipar Euskal Herrian. Lemersa esaniz legeak aurreikusitako neurriak bere egin ditu Euskal Hirigune Elkargoko Herriarteko Kontseiluak. 2024ko azaroaren 19ean onartu zen Parisen aipatu legia Frantziar legebiltzarrak onarturiko testuari egokitzeko turismoari zuzenduriko alokairuen araua zorrozten duen deliberoa bozkatu zuen joan den larunbatean, irailaren 27an Euskal Hirigune Elkargoko Herriarteko Kontseiluak, eta hala partikular batek gehienez 90 egunez urtean halko du bere etxebizitza alokatu horrelako erabilpenarentzat. Orain arte, Ipar Euskal Herrian indarrean zen arauari so eginez, etxeiabe batek askoz jota 120 egunez izan zuen bere apartamentua baliatu turistak aterpetzeko. Bestalde, alokairuen prezioak arautzeko harturiko neurriei iskin egiteko etxeiabe batzuek, hainbat alokairu mota berezi baliatzen dituztela jabeturik, beste neurri bat eman du plantan iparraldeko erakunde honek, orain arte partikularrei baitzik ez zitzaian aplikatzen etxearen erabilpena aldatzeko erregimena. Eta hemendik aurrera, ikaslei zuzenderiko alokairu mota mistoen kasuan, pertsona juridikoei ere ezarriko zaie. Azken kontu hau, goizeko 10 diren honetan, Jane Goodall primatologo britaniarra zendu da, zientziaren munduan emakume ezagunetako bat 91 urte zituela. Haren izena daraman institutuak eman du heriotzaren berri. Primateetan aditua, Leiri txinpantzi izenaz ezaguna, txinpantzeekin egindako lanagatik 60 urtez baino gehiagoz aritu da txinpantzeen portaera aztertzen, eta bere lanak primateen izaera ulertzen lagundu du. Aitzindaria izan zen txinpantze basatiak ikertzen, eta horiekin bizi ere egin zen Afrikan. Ikerketa horien guztien fruitua In the Shadow of Man liburua izan zen, 1971 urtean argitaratuta, Goodallek besteak beste ondorioztatu zuen izaera bat edukitzea ez dela soilik gizakien ezaugarria. Era berean, erakutsi zuen txinpantzeak gai direla tresnak egin eta erabiltzeko, eta ez direla belarjaleak. Animalien portaeraren zientzian egindako ekarpenaz gain, Goodallek itzelezko lana egin izan du ere animalien habitatak babesteko aktivismoan, eta mundu osoan zabaldu du ingurumena babesteko beharraren mezua. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Trafikoari dagokionean badirudi ez dagoela, aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren eskutik. Eguraldi egonkor eta eguzkitsuarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Bizpartean behe-laino pixka bat agertuko zaigu barnealdeko bailaretan, baina atzokoarekin alderatuz gaurkoan gutxiago iraungo du eta eguzkiak azkar batean xurgatuko du, eta behin behe-lainoa xurgatu ostean eguraldi eguzkitsua geratuko zaigu.
Arratsalde partean antzeko joera errepikatuko da, zeruan urdina nagusi izango da, naiz eta tarteka goi-hodei pixka batzuk agertu. Azken orduetan goi-hodeiak ugarituko dira, zerua estaliago geratuko da, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Haizea goizean aldakorantzean ibiliko da, baina beti ere hego ukitu batekin, arratsaldean iparraldera egingo du, baina indar handirik gabe ibiliko da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 5 eta 13 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz gora egingo dute eta gorakada nabarmena izango bereziki Kantauriar isurialdean. Bertan, 20 eta 26 gradu bitartean errendituko dira maximoak, hego isurialdean aldiz, 23 eta 25 gradu bitartean. Gaurkoan temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki mendebaldean. Guzti hauekin galdizan gara. Eskerrik asko, Salva. Gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egun hon? Egun hon. Beno, zer modu zabete? Bueno, logurearekin pixka bate. Nabari da asteak aurrera egin duela, Bai, eta atzo gauean flotillaren gora berekin ere, uste dute batek baino gehiagok gaua luzatu egin genuela, eta bai, pixkate gaua arraro izan da. Bai, ikusi beharko dugu, ea zer gertatu den, ea nun dauden. Ze egiari zor, ez daukagu inongo berririkan, eta ezin dugu ezer gehiago esan. Bai. Ze gogorra ezer ez jakitea, eta ez askotan batez ere zuek igual informazioari lotuago bizizaretela, baina ere neurri batean, eta ez izatea edo berririk eta bai gogorra egiten da, eta pixka frustrantea ere, baina tira. Horrela izan beharko du. Bai. Ea laizter badakigun euren berri. Hori da, eta jakin edugu, baita ere zer nolako kontuak aipatuko dituzen gaurkoan. Mirari eta Larraitz Urruzolarekin hitz egingo dugu, bigarren euskal txotxongilolarien topaketa egingo dute oraintxe bidasoan, datozen egunetan, eta horren aitzakipean gonbidatu ditugu Larraitz eta Mirari. Horrez gain Unai Elordi etorriko da, gure adimen artifizialean aditua. Esan digu notebook LM izaneko tresna bat aurkeztu nahi digula, eta esan digu irratirako ere baliagarria izan daitekela, beraz, adi entzungo dugu zer dien. Eta Iker Iriarte ere izango dugu gurean, hautsak arrotzen, beti bezala, aurrekoan gure festen jatorria zalantzan jarri zuen, eta jendea haserretu egin zen, eta gaurko lerroburua honakoa izango da. 3. adinaren aurka. Ez dakigu zer esan nahi duen horrekin, baino gaia potolo da, izu. Zango nuke. Horrez gain, Isabel Otxoarekin ere hitz egingo dugu, etxeko langileen elkartearen izenean, nahi zen ere irakurriko zenuten, kexa bat helarazi dute dela, Bilboko metroan agertu den kanpaina sexista baten inguruan, eta horretaz hitz egingo dugu, eta horrelako kontutxoak izango ditugu aurko saioan. Espero dute lerroburu hori soilik provokaziorako izatea, ez dugu antzi behar gure entzule potentziala adin batetikan aurrerakoa dela irratian. Besarkada bat emendikan bide batez. Hori da, besarkada bat, aurretik, ez dakigulako gero zer etorriko den, eta bada espada... Nik badakit provokazioa dela, eta gero gidoian irakurri dute, nondik joango den, baino, haizu, horrela lokatzetan sartzea ondo dago jendeari, jendea erakartzeko. Baina gure milaka entzuletatik bazuden batzuk ja, provokazio horri helduta pentsatuz, nik hau entzun behar dut, eta orain ja, baina ja esan diegu, provokazio hutsa dela, eta igual batzu deskonektatuko zaizkigu. Ez gara marketingan adituenak, Bueno, adi egongo era, ez kezkatu. Besarka da zuentzat. Beste bat beli. Eta gure partetik besterik ez joteko tenore aldu zaigu, ondo segi, egun politxa izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.